Hemen arituko gara grebaren nondik norakoak goizeko 6-etatik aurrera zuzenean ematen zuei informazioa eskaintzen. Ez dakit grebaren inguruko zerbait ekarri duzuen gaurkoan edo bestelako konturen bat. Nik bestelako kontu bat. Venga, zugira hasi. Ni hasiko naiz, bale. Naiz ona, venga, ba. Bai, nik hor Irribarre zitzekin nahi nuen. Hola, orokorrean. Gauza izan da, egon nintzela bila, bakizuen ikerketak asko gustatzen zaizkidala. Eta gauza izan zen, ez dakitzu gertatzen zaizuen, baina nire ematen dit sekulako haserrea kaletik norbait agurtu, eta ez badit Irribarrea bueltatzen. Irribarrea izan behar du edo agurra? Bueno, Irribarrea edo agurra. Vale. Joarrek. Mateo beti Irribarri, berdala? Joarrek muturrak erantzen gazitzen igual. Bai, hori egin orain bertan. Joarren gandik espero, baina pentsatzen dut kaletik ikusten bait Irribarre bat emango diala, ez? Kasi, pentsat, ez? Bai, ez baina, askotan gertatzen zait, ez dakit, behar bada, betidanik ezagutu dudan jendea, edo txikitatik ezagutzen dudan jendea. Ez dakit, Irribarre egin kalean, eta zaputz bat ez zela bueltatu, eta aizu, zer egin dizut, ez? Egia da, nina izela kaletik oso pertsona irribarretxua jendearekin. Hau da, mundu guztiari Irribarre egiten diot, edo saluda bueltatzen diot. Behar bada horregatik da, ez dakit. Gauza izan da, badaudela herrialde batzuk, Irribarreak gaizki ikusita dagoela. Bai? Bai, Errusian eta Japonian. Eta hau irakurri dudanen esan dut, tertuliara eraman behar dut, zetzaiton iruditzen. Horrela, direktuki zetzaiton iruditzen. Gauza da, Errusian Irribarre egiten badiozu, esaten dute pixuzko arrazoi gabe, hau da, ez balin bada txiste bat kontatu duzula, edo zerbait barregarria esan duzula, Irribarre egiten baduzu da zerbait ezkutatzen duzula. Edo intentzio txar badukazula. Adibidez, kontatzen zuen pertsonatek berak metroan pertsona bat begirazuela, Irribarre egin ziola, eta gaizki hartu zuela, pentsatzen zerbait ezkutatzen zuela, edo zerbait egin nahi ziola. Ostras. Bai. Horrelako kontuekin konturatzen gara agian ez, nolako kulturalki nolako desberdinakaren herrialde batetik bestera. Bai. Igual, Japoniaz gehiago espero non, ez? Baina Rusia eta Bueno. Ez da, Japonia urrutiago dota, ez beste kultura oso desberdina da gurekiko, ez? Rusia arrazi hurrire, baina igual, kontraste gehiago izango da Japoniarrekiko, ez? Pentsatzen. Ez pentsa, Japonian kasua da, Irribarrea egiten baduzu dela zure buruarekiko babes mekanismoa. Normalean, Irribarre egiten dutela triste balin badaude. Kontrakoa. Justo da, kontrakoa. Eta egiten dutela Irribarre triste daudenean, beraientzako oso garrantzitsua delako harmonia bat mantentzea, orduan triste bat zaude, ezin diozu ondokoari edo ingurukoi tristura hori zabaldu. Orduan zaude pixka bat behartuta Irribarre egitera tristetasun hori ez kontagiatzeko bestei. Eta hortik ikusten da. Ez dakit iruditu zait oso fuertea nola Irribarre batek toki bakoitzean zer nolako esanahia duen edo ez dakit. Bai, egia da. Nik onartuko dizuet enaiz ez du kokatzen nire burua Errusiarren edo Japoniarren bezala, ulertzen dut Irribarrea hemen Euskal Herrian ulertzen dugun bezala, baina aipatzen egon zarenetik Iraia zuzarela pertsona, beti Irribarretxu erantzuten duela, edo niri irritatzen dit pila bat, beti pozik Irribarretxu umore honeko dagoen jende. Izango duzu egun txarren bat edo serio egoteko momentu. Hain jende positiboa eta beti, bai, berdina gertatzen zait. Bai, segurazki axala izango da, ez? Gero azpian zer dagoen ez da gizu. Gero, beste aldeatetik eskertzen duzula, jende positiboa izatea zure ondoan. Baina, batutan, zuk egun txarra alin baukazu eta ezin baduzu ez dakit positibismo hori transmititu da, tio, egon triste egun bat, Bai, eta positibismo ekstremoa ere ez dakit, txarto egoten ere jakin behar da, ez? Bai, ez dakit, bai, beti positibo norberak arazo bat izan, eta konponduko, igual ez du konponduko, eta ez du nahi konpondu momentu honetan. Hori da, ez da momentua.
Ja, nahi pixkat gehiago, hasieran nahi patuzun hori, ez? Kaletik ez jendeak agurtziana, eta nahi askotan pasatu, osea, gaizki sentatuta dena. Osea, zen zuke pertsona bat, bale, igual, herri batean ikuste dut, normalian kaletik gurutzatu ez, kale batean, agur bat ez dela soberan sekula, ez? Baina, gero egia da, ez? Batzu badia, igual, pertsona bat, igual, astebetian 3 aldiz gurutzatu, joda, ja bada garaia agur bat, ez? Bai. Ez dut zertan agurri, baina ez? Baina jendeak ez dakit zer dakan burua, baina eske, maten du, ez dut, ez? Segurazki pasatu izutela noiz bait, ez? Zu agurtzera jun, agurtu, eta bestiak beste aldea begiratuta. Bai, aurpegiak kendu edo. Zu zertza, burua ondo dakazuzu, kaskua, ze pasatzen da. Begira, oinatz, horre esango dizut, pertsona onenak agurtzeko aitonamonak izaten direla. Nik beti bereina egiten dut. Aitonamonak beti irribarre handi batekin erantzuten dizute. Ilusio egiten dielako. Bueno, gero tarte guzti honetan, esango nuke daudela ere pertsona lotzateak, ez? Lotxagatik izango, batzuk izango da lotxagatik, segurazki. Badaude ere lotxa estremoak ere, asko lotxatzen dain jendea, edo oso lotxatia dena, edo inseguritate handiak dituena, eta orduan, egingo dio kasu ez diote egingo hor... Nik hor beti bazpada kasu egin. Nire bai. Da hori lotxatian izela, Etxo zer galtzen, ez? Hori da, bai. Eta gero tarte guzti honetan ere pertsona lotxatiak dauden bezala daude pertsona miopeak. Bai. Niri hori gertatzen zaidalako asko. Eta gertatzen zait ez ikusi, ez ikusiarena egin. Ez ikusi, eta atzera begiratu, ea niri kasu egiten dauden edo ez dudalako pertsona errekonozitzen, edo alderantziz. Kasu gehiegi egin ezagutzen ez dagoen pertsona bati, pentsatuz beste pertsona. Nik uste dut horregatik nire miopea naiz, eta nik uste dut horregatik garatu dudala bazpare mundu guztiari saludatzea. Uste dut horregatik hasi nintzela. Bai, bazpare, denei. Ez hasiko bakarrik ezagutzen dudanarekin. Ja. Gero badaude ez, leku batzuk adibez, menditik edo oso zenean, eta nik horre askotan. Hombre, jende pila baldin badata, ez zela denbora guztian agurtzen, baina gutxienez ez, kaixo bat, ezakit. Bai, gainera justo mendian gertu pasatzen zara, da, aurrez aurrekoa. Bai. Badakizue mendian kasu egitearenak badaukala zergaitia? Bai. Bueno, agian triple bat botatzera noa, eta asmatu egingo dut, hau ez da informazio, nola esaten da? Ziurtatua. Baina esango nuke, mendian kasu egitearen datorrela, zerbait gertatuz gero, kasu eginda, altxatzen duzu burua, begiratzen diozu pertsonari, eta bilaketak eta egiterako orduan errezagoa da, identifikatzea, begira ez dakiz ordutan edo begira ez dakin ongurutzatu nintzen pertsona honekin agian geratu zaitezke gehiago, ez? Bai, seguro. Agian ez aurpegiarekin jaki gorria zeraman edo ez dakit, edo txakur batekin zejoan edo... Logika badauka. Bai, nik gehiago da ez dakit izan, zu mendira joaten za, ez? Eta justo pertsona hoire bai junda mendira. Ez da dute konpartitzen ekintza, baina kasualidadea, esan dut, bia joanga mendira, eta agurtzen, ze gutxi. Ez da berdina, nik ulertzen dute, hiri batean, horremeste jende, normalena da, bakotxa dijoa berera. Baina adibidez, herri batean, eta berdintzait zu herri hortako ez izan. Ez dakit, gutxinez da agurtzia, ez? Niri hor usatzen zait, motoek adibidez beti elkar agurtzen dute, eta guk autokaravana izan dugu dela urte luzez ere, edozein autokaravana ikusi berdin du nongoa izan, beti agurtu egiten zaio. Bai, eta hori niri pila gustatzen zait. Gero eta gehi autokaravanak orduan. Bai, hori bai. Baina guai dago, bai, ezakit. Ja. Bai, konplizidade, bai. Hori da, egin behar diogu, elkar kasu. Hori da. Bai. Eta dela irribarretxu kaletek. Hori da. Ondoria. Bueno, nik ekarren nahi nun kasuetan, enaz duela gutxi egiten, Oskarretako albistea. Eta kiston pereza mateit, ez dakit, honaz irakurtzen eta egiten eta hola, baina ez dakit, iruditzen hau, horrelako gala geota pereza gehiago maten diate. Ez dakit nola esan. Bai, niri bai. Horre piztu da polemika, ez? Azken aldian Malagako eta Goya da sarietan influencerrak egon behar diren
horrelako zinema galdetan. Ja, hombre, hoi da bilakaera normalan parte, ez? Pentsatzen dut. Ez dakit, no? Bai, baina influencerra gero eta gehiago egoteak ekarriko badu aktore gero eta gutxiago egoteak Bai, gala hori da. horietan. Aurten antzadanez Goya eta Malaga sarietan geratu dira aktore asko. Bai. Kanpo. Nominazioak zituzten aktoreak kanpo geratu Bai. dira influencerrak sartzeagatik. Eta gero Oie, influencerrak ja, ere, influencerrak eta influencerrak daude, Bai. baina zuzoaz galdetzen dizute pelikula bati buruz, eta ez galdera oso... ez da Zaila, gizte pelikulatan ez, gomendatu ezazu azken aldian ikusi duzun pelikula bat. Bai, eta erantzuna izan ez dut ez da bat ikusi edo. Bai. Edo... Mucho apellidos marroquíes, Bai. orain dela 3 urte plazaratu zena. Ja, Bai. ez, bai, nahi beste gabe, ez dakit, horrelako, ez dakit. A ber, estenaratze bada, eta, bueno, zineari eman bertzaio bere garrantzia eta hori, baina, bueno, Oskarrak uste beste gauza bat irudikatzen dutela askotan, ez? Eta naiz eta asko aprobetxatzen duten aldarri batzuk emateko, uste dute Javier Bardemek Bai. Noa la Guerrako afitxera mandula, Bai. soinean eta hola, baina, bueno, hortatik Eta esan haratago, ere ez? egin du, Bai, bere diskurtsoan. hortatik haratago esan dit, bueno, holako estenaratzeak segun non eta segun ze testu ingurutan, ez dakit, bai, ematen dit. Ez dakit, gaina Hollywood eta ze gaizketan, beste gauza batzu daude atzetik eta. Baina, bueno, beste gabe. Jo, nik lehenengo gauza lanera iritsi naizenean izan da labur bat Begiratzea. ikusi. Bai. Goiana. Bueno, bai. Eta Ez goien Oskarrena. Oskarrena. Bai. Eta zer destakatuko zenuke? Ba, ez dakit. Zagi laburpena bakarrik. Bai, Bueno, entzun gero albisteak. Gustatu zait Golden aktuazioa egin zutela, atzo gauean, normalean zuzenan ez dutelako egiten notetara iristea oso zaila delako, eta atzo egin zuten, beraz oso polita. Eta gero bi pelikula destakatu dira gehien bat, eta bat apuntatu dut Brad Pittez, Leonardo DiCaprioren pelikula. Bai, Bai. gerrari buruz eta bar, eta egia esan oso interesgarria. Bai, eta ikusiko dut, apuntatu dut. Oso ondo. Nik egia esan Ez ere ez. gaizki dagoenik esatea, baina ez dute zer irakurri Ez momentuz, eta dugu denaz ikusi... jakin behar ez. Eta ikusi Hori da. ere ez, egia esan, asteburuan, begira orain ari gara Oraintxe telebistan telebistan. ikusten, Javier Barden txapa ez, bueno, txapa edo Bai. partxea Bai, Noa la handiagoa, Guerra. partxe bat. Bai. Hoi da. Eta azpian Bai. zekarrena zer zen? Noa la Guerra eta azpian A txapa ber. bat. Txapa dakit. badu, bai. Mendakat. Ez dakit, ja ez dut ikusten, zer den. Igual, Palestina posible izan. Bai, bere Ez? diskurtsoa izan da ez gerrari gora Palestina, edo Palestina Bai, nik askatu uste horrelako zerbait behar bada bai. arabez idatzita alde batean, gero ez da garbi ikusten, Palestina uste dut jartzen duen alde batean, baina gero irudia ez dut ikusten oso ondo zer da, bai. Bai, gainera, berarekin agertzen dena Priyanka Chopra ere Priyanka Chopra, India ingurukoa da eta kausare asko apoiatzen da sare sozialetan, beraz, bai, biek batera egindako zerbait izango da. Begira, oinatz, da kuriosoa momentu honetan estudio nagusietan dugun panorama, Bai. ze ari gara telebista baten Israeleko albistegia, bombardaketa. bai, Israeleko bombardaketa bat, orain eguraldia, eta bestean EITB bat makusi La Patrulla Canina, euskaraz ez da Bai. nola. Txakur patrulla, txakur Normalean patrulla. potiokiak egoten dira. Esan beharra daukat. Gaur bai. txakur patrulla. Eta Bai. begira, erabili dezakegu ez, ari Hori da. tiraka, asteburu honetan aldatu gidoia plataformak ere, Bai. zalaketa garrantzitsu bat egin duelako. Bai, hori da. Bai, PPek eskatu duztu TTB 3 eta 4 kentzeko, eta bueno, aldatu gidoia kasu honetan, oharratera du esanaz, etxe askotan, naiz eta jakin, telebista geozete gutxio ikusten dela, ez? Ba, etxe askotan marrazkia ikusteko modu bakarra izan daitekeela, eta zer gutxi euskeraz, ez? Hori esan behar nuen. Txakur patrulla nire txikia ikuste dute, eta edo ikusten zu telebistan, edo, bueno, kasu honetan Makusi badu bere plataforma, eta bestela ja dena da erderaz. Osea, esan nahi dut. Eskerra Makusirire bai, kasu honetan. Baldin badakazu sarbidea Makusira, euskerazko marrazki bizuna ikusi ditzakeluzulako, baina bestela, Interneterako kondenatu zara. sarbidea. Ba, izan. YouTubera, bestela YouTubeen eta erderaz, dena, eta euskaraz dakazu, eta gauzari, Bai, ez dakit. Horre aldatu gidoiak esaten zuena zenez,
aurreta gazteek euskaraz edukia ikusteko eskubide unibertsala urratzen egongo litzatekela, berez guretzat telebista kate publikoa dena. Bai. Azken urteetan, zuzendaritzen aldaketaren ondorioz edo besterik gabe honek izan duen aldaketa ere nabaria da, bai programazioari dagokionez, EITB bati ematen zaion pixua edo pixu gutxi hori EITB birekin, erdarazko katearekin alderatuz. Ez dakit, agian segida, ez da ez? Hau, harritzekoa den segida bat. Seguro. Naita, ikusi da, ez? Urte guztitan zen eman zaion diru gehiago eta hori dena. Eta dudagabe. Eta nik uste dut hain kontsumoiturak aldatzen dien nontan, Pepe egiten duen proposamen hori, ateratzen baute horre, behintzako, hori nahi duten antzako, beto ez. Segituko dugu, gaia hurbiletik ere, hemen naiz irratian, baina goizeko 7 eta 57 minutu ditugu, eta ipuina entzun behar dugu, ala bazan ondo segi oinatzaizpuru eta Iraia Kamara gure. Hori da, gerarte. Sorgin, gaiztoa. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Munduan, beste asko bezala, herri batean zenare emazte gazteak bizi ziren, eta bazuten ume bat eguzkia baino ederragoa. Behin, ama gaztea bere umetxoarekin lizar baten itzalpean zegoela, atxo zahar bat hurbildu eta galdetu zion, nahi alduzu ilea orraztea? Ez du beharrik, eskerrik asko. Ilea nas daukazu emakumea. Utzi dazu orrazten. Ai, tira ba. Eta atxo zaharraren eskuetan utzi zuen bere burua andre gazteak. Atxo zaharra, Sorgina izaki, andre gazteari orratz bat zartu zion buruan. Andre gaztea uso bihurtu zen, eta egan urrundu. Orduan, Sorgina, aurra magalean hartuta, lizarraren gerizpean ezeri zen. Handik igarotzen zen jendeak uste zuen biloba eta amona zirela, baina Sorginak esaten zion, aur honen ama naiz. Sorgin gaizto batek zartatu zidan larrua zala. Eta jendeak sinetxi egiten zion. Zenar gazteari ere gauza bera sinestarazi zion Sorginak, eta etxe hartako etxeko andre bizi izan zen aldi batez. Askotan, etxeko baratzean, uso txuri bat agertzen zen. Nagusiak harrapatu egin nahi zuen uso hura, baina Sorginak ez zion uzten. Zertako behar duzu uso ziztrin hori? Halako batean, Sorgina lizar azpian lo zegola. Etxeko jaunak usoa harrapatu zuen esku artean. Txoriak ez zuen iez egiteko keinurik egin. Gizon gazteak lumak laztantzen zizkion, eta usoa geldi zegoen. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Hainbat aldaketa ekarri dituzte Ipar Euskal Herriko etxeetako bozek, herri gehienetako auzapezak ebatziak geldituarren 11 bat herritan lehia bizirik mantentzen da bigarren itzulirako. Ezkerreko abertzalek aurrera pauso eman dute Ipar Euskal Herriko hainbat herrietan, baina hainbat txoko garrantzitsuetan espero baino emaitza kaskarragoak izan dituzte. Kanbon, adibidez ere, alkate makila hartzeko urrats sendua eman du Peio Etxeleku jeltzaleak, ezinbesteko pausoa dau Euskal Hiri Elkargoko presidente bilakatu nahi badu. Biago izango izik berriro lanean joan gira eta kanpaina berriro hasiko dugu etxe orain arte bezala, esplikatuz gure proiektua, esplikatuz nola lanean izan nahi dugun, eskuz esku beste zerrendekin ere,
kanboren geroa, eta hobe prestatzeko. Eta hauteskunde hauetako erronka nagusietako bat Baionan dute jarriak abertzalek, alkatetza nahi dute, eta justuan baina bigarren postua lortu du Jean-Claude Iriartek gidaturiko zerrendak. Zalo Adiola, egunon? Egunon Peio eta egunon entzuliok oso gertu dute Henri Etxeto, sozialisten zerrenda EH Baik ez du aukerarik baztertu nahi izan, baina ez dirudi erraza Etxetoren zerrendarekin akordiorik lortzea. Txomin Kasteit, Euskal Herria Baitek. Jada Etxeto nahiko batera ezina dela ezkerreko abertzalentzat, joitzen gira Etxetok hartu dituen posizioak azken urte luzeetan izan gatazkaren ondoren konponbidean, Euskararen inguruan, aitortza instituzionalaren inguruan edo atxeteren inguruan. Bestalde aldaketarako eman dezake Biarritzek Serge Blanco errutbi jokalaria izandakoak aurre hartu dio Maider Arostegi orain arteko auzapezari 0,08 puntuko errentarekin. EH Baik eta ekologistek babesturiko Ana Ezkurrak bigarren itzulian Blancori botua emateko kontsigna eman du. Eta 48 orduko denbora tartea zabaldu da orain berriz, zerrenda berriak sortu, zerrendak bertan bere utzi ala hautagaiak bere horretan mantentzeko, astearte arratsaldean ezagutuko dira, zer nolako erabakiak hartuko ote diren. Eta gerra luze bat Ameriketako estatu batuen aurkaririk latzena bihurtu daiteke. Etxe Zuriak iragarri zuen Iranen aurkako gerra laburra izango zela, baina ez dirudi halakorik izango dugunik. Honek eragin zuzena dauka bi esparru ezberdinetan, azaroko hauteskundeak eta baita herrialdeko ekonomian. Donald Trumpek hormutzeko itsasartea askatzeko laguntza eskatu die NATOko herrialdeei. Oraingoz bakarrik egin beharko dio aurreko erari Japoniak zein Australiak muzin egin diote hormutzeko itsasartera gerra ontziak bidaltzeari. Bestalde, Irakek, Iranek negoziatzeko prestutasuna adierazi du. Financial Times edabideak baieztatu du Paris eta Erroma Teheranekin zuzenean negoziatzen dabiltzala. Eta Kubarekin harremanetan dagoela ere aitortu du Donald Trumpek akordio batera heltzeko aukerak dauden ikusteko daudela, esan du bere esanetan. Lehenek Irango egoera arduratuko dela esan du Etxe Zuriko ugazabak eta ondoren Kubarekin sartuko dela buru belarri. Azken asteetan Kuban interbentzio militarra egiteko mehatxuak mantendu ditu nola nahi. So we're talking to Cuba, but we're going to do Iran before Cuba. Arlo ekonomikoan berriz Amurrioko Tubos Reunidos enpresako langilek greba mugagabe hasiko dute. Gaurtik aurrera lan erregulazio espedienteko kaleratzeak salatzeko eta bihar ere greba eguna izango da. Greba orokorrarako deia egin dute ere etxeko eta zaintza lanetako langileen hainbat kolektibok eta denon bizitza erdigunean plataformak Bilbon egindako agerraldian. Sektoreok langilek grebara biatzeko izan ditzaketen zailtasunen aurrean atxikimendua adierazteko formulak eskaini dituzte. Badirela gelditu ezin diren lanak eta bizitza sostengatzen dituztenak historikoki emakumeon. Bizkarrean jarri direnak eta baina pertsona migratu era eta arraitzailzatuek betetzen dituztenak ere. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei daukenez bada, nabarmentzeko jazoreren bat. Hainbat ibilgailuren arteko istripua egon da behi 30 errepidean 12. kilometroan Erandion Galdakaoko norantzan bi errei daude itxita eta momentuz dugun informazioaren arabera autopilaketak gehituz doaz. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barruzeak. Asteari ekiteko eta kostako bazaio ere eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean oraindik hodei asko agertuko da zerua ia erabat estalirik agertuko da, Nafarroa hego ekialdean izan ezik, ostarte batzuk izango baitira. Hodei hauek gainera euri pixka bat ere utziko dute Kantauriar isurialdean eta bereziki Gipuzkoan, Nafarro ipar-partean eta iparralden, alare zaparradak txikiak izango dira eta tartekatuak. Ego isurialdean aldiz, ateri egongo da eta pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira bertan. Arratsaldean Kantauriar isurialdean ere atertzera egingo du eta arratsalde erditik aurrera azkar batean ostarteak nagusitzen joango dira eta egunaren azken orduetarako ostarte zabalak nagusituko dira, naiz eta zerua ez den guztiz garbi geratuko. Aldiz ego isurialdean zerua ia erabat oskarbi geratuko da arratsaldean eta bertan giroa eguzkitsua izango da. Haizeak iparraldetik joko du egunaren lehen zatian, azken orduetan aldakorantzean geratuko da, kosta partean ego ukitutxo batekin ere bai. Temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 0 eta 9 gradu bitartean errendituz, maximumek aldiz gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira.
eta hego isurian 12 eta 17 gradu bitartean, temperatura maksimoetan baxuenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Edelteietxea teknikan, martxoak 16 astelena da. Informazioaren aria. Hainbat aldaketa ekarri dituzte Ipar Euskal Herriko herriko etxeetako bozek, herri gehienetako auzapezak ebatzia gelditu arren 11 bat herritan lehia bizirik gelditu da bigarren itzulirako. Maulen ez da ezustekorik izan, Luis Labado izango da herriko auzapeza ondorengo 6 urteetan. Egonkortua da herriko etxeko kadiran eta guztiz bestelakoa gertatu zaio Beñat Arrabit jeltzaleari. Arrosago auzapeza 1985 urtetik aurrea hartu dio Roger Brustek. Antzekoa gertatu zaio Lekuinen Xabi Dualde abertzaleari, deigarri izan da ere atarretzen gertatu dena. Maite Pitrau auzapezak iragarri zuen ezela berriro aurkeztuko, emakume hautetxiekiko gizonezko zerrendakidek zuten kontsiderazio falta salatuz. Azkenean beste agintaldi baterako aurkeztea erabaki zuen azken mementuan, baina bigarren zerrenda bat aurkeztu zen ordurako. Eta alduden ala Napaleun, bertan atzera egiteko joerak baztertu dituzte herritarrek auzapez berriekin. Bireatun berriz auzapez gai berri batekin bada ere herritarrek aldaketaren lemari eutsi diote, bokalen Matiu Borne gidaturiko zerrenda herritarrak ezustekoa eman du, Francis González zentro eskuineko egungo auzapeza 3. postuan utzita, eta aldaketarako ere eman dezaken txoko bat Biarritz da. Serge Blanco, rugby jokalaria izandakoak aurre hartu dio Maider Arostegi orain arteko auzapezari 0,08 puntuko errentarekin. EHBik eta ekologistek babesten duten Ana Ezkurrak bigarren itzulian Blankori boto emateko kontsigna emandu da. Eta ez da ezustekorik izan Donibane Garazin, Laurent Intxauspek Baxe Nafarroko hiriburua zuzenduko du ondorengo 6 urteetan. Horiek ala, esan beharra dugu ere bai, ezkerreko abertzalek aurrera pauso berri bat eman dutela Ipar Euskal Herriko tokiko hauteskundetan, baina hainbat udalerri garrantzitsuetan esperotakoa baino emaitza kaskarrauak izan dituzte. Kanbon ere, esanguratsua gertaturikoa, alkate makila hartzeko urrats handia eman du Peio Etxeleku jeltzaleak, ezinbesteko pausoa izango dau ere bere bigarren helburu nagusiarentzat, Euskal Hiri Elkargoko presidente bilakatzea. Orain 6 urteko bideari segiz plaza berriak konkistatzen jarraitzen dute ezkerrako abertzalek, nabarmena Donapaleu, Nafarroa beherean biztanlek egin dituen udalerrian alkate abertzalea izango dela Petxan Aitzager. Biziki konten ez gu denak hemen biziki konten gira, kipa azkar bat muntatu dugu eta motibatzea dena, eta emaitzak baitugu eta bihar hasten gira lanian. Ez da bakarra, Lekuinen ere alkate abertzalea izango dute, Xabi Dualde. Poza, dudaik ez, bagoaz lanerat orain, eta urratxez, beste lan molde bat plantan jarri, beste espiritu bat plantan jarri Lekuinen, eta horretara goaz orain. Eta Senperen ere bai, Kristof Jauregi. Eta biziki kontent ikustea lehenbiziko itzulean bedian piskat arridura ala ere, manala ere senditzen ginina, atezate ibiliz, jendea piskat behazaula olako indar berri baten beharraz. Balen itzuli honetan, erabakia gelditu diren udalen artean zibirukoari ere eutsiko diote abertzalek orain 6 urte bigarren itzulian eta justuki lortu zuen eneko aldanak alkate makila, oraingoan alde nabarmenarekin nagusitu da botoen 149 eskuratu du. Reakzio poza, reakzio biziki positiboa, emaitza honak ditugu. 2020 konparatuz hobetu ditugu, parte hartze handiagoarekin ere. Eta gure arkarekin 17 puntuko aldea ematen digu, beraz, biziki pozik, zirutarrek berriz konfiantza egin izan da. Lapurdiako aldean urruña da, gau gozoa zertxo bait gazitu duen udalerria, orain 6 urte baino 300 boto gehiago jaso ditu Filip Aramendi alkatearen zerrendak. Baina Sebastian Etxebarne igaro da bigarren itzulira buruan, abertzaleek baino 415 boto gehiago lortuta. Biziki konten naiz, bestean dena, ez nakien, ze inen dugu. Eta guai, usten dut, urruñarrak komprenitu dute, ulertu dute, ze proposamena eman dugu.
Ezkerreko abertzaleen gorakada erakusten duten beste hainbat plaza ere badira, Hendaia adibidez, Kotxe Ezenarroren zerrenda izan da bozkatuena, baina ezkerreko abertzaleak botoen 18% jasotzetik 20%ra igaro dira eta lehen aldiz bigarren indarra dira. Beraz, ezinbestekoa izango da Hendaian bigarren itzulian, ebaztean horri izango den auzapeza, baina hauteskunde hauetako erronka nagusietako bat ere Baionan jarria zuten abertzalek alkatetza nahi dute eta justuan, baina bigarren postua lortu du Jean-Claude Iriartek gidatu duen zerrendak. Oso gertu dute Henri Etxeto sozialista, EH Baik ez du aukerarik baztertu nahi izan, baina ez dirudi erraza izango denik Etxetoren zerrendarekin akordiotara heltzea. Txomin Kasteitz, EH Baiko kidea. Jada Etxeto nahiko batera ezina dela ezkerreko abertzalentzat, joitzen gira Etxeto kartu dituen posizioak azken urte luzeetan izan gatazkaren ondoren konponbidean, Euskararen inguruan, aitortza instituzionalaren inguruan edo atxeteren inguruan. Eusko Alderdi Jeltzalearen ingurumarian lorpen handia gisa bizi dezaketena izan dute Kanbon Peio Etxeleku Iparburu Batzarreko presidente ohiak lortu baitu boto gehien lehen itzulian. Bihar goizean goizik berriro lanean joan gira eta kanpaina berriro hasiko dugu etxe orain arte bezala, esplikatuz gure proiektua, esplikatuz nola lanean izan nahi dugun, eskuz esku beste zerrendekin ere, Kanboren geroa, eta hobe prestatzeko. Bigarren itzuliko harretagune nagusietako bat izango da Kanbokoa, Etxeleku iragarria baitu alkate makila nahi duela ondoren elkargoko lehendakaritza lehiatzeko. Tokiko hauteskundetan emandako aurrera pausoa nabarmendu du EH Baik, hainbat udalerritan emaitza hobeak espero zituztela aitortu arren. Jon Telleria. Ezkerreko abertzalen garaipenek marraztu zuten orain 6 urteko hauteskunde gaua. Igande honetan ere izan dute horretarako parada. Txomin Kastetx, EH Bai. Valorazioa positiboa da, beraz. Gure emaitzak konfirmatzen dute ezkerreko abertzaletasuna indartzen ari dela Ipar Euskal Herrian. Egiez berrenetan diren emaitzak erakusten dute gora ari girela, beraz gure gaiek egitaren artean geroz eta garrantzia gehiago hartzen ari direla. Lortutako plaza berriak azpimarratu ditu EH Baiko ordezkariak, baina aitortu du hainbat udalerritan emaitza hobeak espero zituztela, Kanbon adibidez. Egia da batzutan gehiago espero zitekela, baina lekuan izetan esperotakoa, baino gehiago egin dela. Peio Etxelekuren lehen postuarekin kezkatuta hitz egin du Kastetxek, elkargoan izan dituen posizioengatik bereziki. Peio Etxeleku lehen iristea guretzat kezka iturria da ere bai. Badakigu Peio Etxelekuk agian Kanbo baino gehiago elkargoa duela gogoan. Peio Etxelekuk elkargoan hartzen dituen posizioan inguruan. Izan bilakaire instituzionalaren inguruan duen posizioa edo laborantza kontseilioaren inguruan hartu duen posizioaren inguruan, kezkatzen gaitu bera hori izatea. Urruñaren kasuan emaitza ez da horren ez usteko izan, bere sanetan eta bigarren itzulian jarri ditu esperantzak. Urruñan, bigarren itzulian, ez da boto bat falta beharko, ezkertiak abertzale guziek beharko dute joan bozkatzerat. Filip Aramendi egungo alkateak ere dei egine izan di herritarrei bigarren itzulian bere zerrenda babesteko. Azken urtetan abiatu duten lanari segida emateko beharra dagoelako. Urruñarrei reiten jotet, kasu beharko duzue ondoko eunetan ongi pentsatu, zer nahi duzuen Urruñarentzat. Eusko Alderdi Jeltzaleak Peio Etxelekuren Kanboko lehen postuan egindu azpimarra, Pantxoa Binboar Iparburu Batzarreko presidentea. Lehena da, eta biztan da, hau da, ere bere lanaren araberakoa eta poza. Bai. Buruzagi Jeltzaleak gogoratu du jeltzalek zerrenda gutxi batzutan izan dituztela ordezkariak eta emaitza ezberdinak izan dituztela. Arrosako alkatetza galtzearen pena ere aitortu du. Beñatarrabitek ez du bere posta atxiki. Horrean, eran ezake gazi goxo. Heldu den igandeko bigarren itzuliaren ostean, hirugarren itzuli moduko bat ere izango da, elkargoa hautetsi berriekin osatu eta honen gidaritza ebatzi beharko dutelako hautatuek. Lapurdi, Baxenafarroa eta Zuberoako instituziora, alkaten makilarekin nordoan eta norrez, erabakigarria izan daiteke instituzioaren etorkizunarentzat. Goizeko 8 eta 4 Ameriketako Estatu Batuak zein Israelek Irango herri ezberdinak bombardatzen jarraitu dute eta kontraerasoek kalteak eragin dituzte Israelgo hainbat hiritan. Gerrak Irango 3 milioi biztanleren desplazamenduak eragin ditu jada, 1500 hildako zenbatu dituzte herrialdean eta testuinguru honetan bombardaketek ez dute etenik izan eta gau honetan kezutabeak agerikoak izan dira. Teherango 2 edo 3 txoko ezberdinetan. Halaber, bere horretan jarraitu dute Golkoko herrialdeen aurkako
egindako drone erasoek. Saudi Arabiak 61 drone atzeman ditu eta Dubaiko aireportuan, bertan jarduna bertan bere gelditu da drone batek sutea piztu duelako. Eta Libanon, Israelek gogor jo du. Hildakoen langa 850 pertsonara heldu delarik. Bertan, diren Nazio Batuen erakundeko kasko urdinen 3 patrulla erasoen menpere izan dira, eta diotenez, Hizbola, milizia xiitak erasotu die. Eta testuinguru honetan ere, esan beharra dugu, gerra luze bat Ameriketako Estatu Batuen aurkari latzena bihurtu daitekela. Etxe zuriak iragarri zuen Iranen aurkako gerra laburra izango zela, baina ez dirudi halakorik egongo denik. Honek eragin zuzena du, 2 esparru ezberdinetan, azaroko hauteskundeak eta herrialdeko ekonomia. Donald Trumpek gainera, Hormuzeko itsasartea askatzeko laguntza eskatu die NATOko herrialdei. Zuzenean laguntza eskatu die Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Hormuzeko itsasartzea energia zornitzeko erabiltzen duten herrialdei. Une honetan hauxe da magnatearen kezka nagusiena. Hormuzetik egunero igarotzen da petrolio ekoizpenaren 20% eta honek zuzeneko eragina du merkatuetan. Ameriketako Estatu Batuen gasolina galoia $3,48 iko da, 25% igoera izan du gerra hasi zenetik. Oraingoz bakarrik egin beharko dio aurre egoerari, Japoniak zein Australiak muzin egin diote Hormutzeko itsasartzera gerra ontziak bidaltzeari, eta bestalde Iranek negoziatzeko prestutasuna adierazi du. Financial Times edabideak baieztatu du Paris eta Erroma Teheranekin zuzenean ari direla negoziatzen. Eta Trumpen bigarren arazo nagusi ere herrialde barnean du, ez zela beste gerrarik izango iragarri zuen hauteskunde kanpainan. I will tell you, you're not going to have a war with me and you're not going to have a third world war with me. Konpromesu honi hutsegin izanak kalteak ekarriko dizkio azaroko hauteskundetan. Ez zela gerrarik egongo uste zuten Trumpistek publikoki kritikatu dute presidentea. Honetaz gain, zenbait errepublikanoren zalantzak ere batu dira erasorako hautatutako momentuaz. Eta Irango gerrak eraginda, petrolearen prezio egun batetik bestera, horren beste zigo eta ekonomi gutxiago eragiteko herrialde ezberdinek dituzten milioika barriletako erreserbak merkaturatzea erabaki zuten. Horrek ordea ez du eraginik izan prezioaren igoera apaltzeko garaian. $100 gora da leku gehienetan barrilaren prezioa, baina zer gertatzen ari da egiazki? Herrialde guztiek dute herrialde guztiek dute petrolio erreserba handi bat, edo zeineko eramakurrek euren ekonomia eragina izan ez dezaten. Hala, erreserbako hori merkaturatuta, momentuko krisiak leuntzeko asmoz jarri ziren martxan. Kontua da, erreserba horiek merkaturatuta ere gasolindegietan herritarrak ordaintzen duen prezioak gora egiten jarraitzen duela. Zein dira honen kausak? Iranek ekialde hurbilean energia azpiegituren kontra egindako erasoek ezegonkortasuna sortu du. Nazioarteko Energiaren Agentziaren parte diren herrialdeek erabaki zuten pasaden astean 400 milioi euroko balioa duten petrolio upelak merkaturatzea sekula mobilizatu den erreserba kopururik handiena. Agentziak horren bidez gerraren inpaktu ekonomikoa apaltzeko helburua du. Ameriketako Estatu Batuak da petrolio gehien ekoitzi eta kontsumitzen duen herrialdea, eta 3 hilabetez 162 milioi euroko balioa duen upel kopurua merkaturatuko du bere erreserbaren 40%. Adituek ordea uste dute erreserba gehiago merkaturatu beharko lukeela Washingtonek ekialde hurbilean izandako galerak handiagoak direlako. Irango gerraren ondorioz eguneko ekoizten duen upel kopurua 8 milioi gutxiago da. Honi gehitu behar zaio Hormutzeko itsasadarra itxita edukirik munduan kontsumitzen den petrolioaren 20% inguru blokeatuta dagoela. Golkoko herrialdeek petrolio ekoizpena gutxitu behar izan dute, itsasontzietan ezin eraman daudelako eta ez dutelako lekurik ekoizten duten biltegiratzeko. Gerra luzatuko denaren beldur, nazioarteko merkatuan ezegonkortasun handiakoa dago, naiz eta Trumpek lasaitzeko adierazpenak egin. Iranek kontrara gatazka luzatu eta munduko ekonomia suntsitzeko mehatxua egin du.
Gurean berri Zaldibarko zabortegiaren abandonu egoera eta utzikeria salatu dute. 29 irregulartasun larri jaso dituen txostena ezkutatu zaiela salatu dute. Zaldibar argitu plataformak informazioa eskatu dio Lakuako gobernuari inguruko herritarren segurtasuna zein osasun egoera arriskuan dagoelako. Plataformako kidek ez dute ulertzen nolatan ez ziren akatsak konpondu azken urteetan oso larritzat jo dute lurretik filtratu ostean erreka batera helduri den lixibatuen isuriak, oinarrizko azpiegiturak eta sortutako gasen tratamendua behar bezala ez mantentzeagatik. Eta Auditz Akularreko natur eremua babesteko sinadura bilketa hasi dute. Donostiako udalak 3.000 etxebizitzaren eraikuntza aurreikusi du Altzako eremu honetan. 42 eragile ezberdinek bat egin dute Auditz Akular natur eremuaren defentsarako sortu duten plataforman. Udalaren ekimen urbanistikoa sostengazin eta onartezintzat jo dute. Gainera, azaldu dute proiektuak lehen sektorearen balio estrategikoa duten 80 eremutan ala ongi zaindutako ekosistema garrantzitsuetan eragina izango dela. Eta kolektiboek horretarazi dute Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailak Altzako gune honetan ez eraikitza gomendatu duela. Eta azkenik aipatu beharra dugu ere, udalei abiadura handiko trenaren zundaketetan ez laguntzeko eskatu dietela Idiazabalen. Halaber, herritarrei adi egoteko ere eskatu diete eta inguruko udalei lan horietan ez laguntzeko. Mendi martxa baten bitartez, zundaketan eta instalakuntzaren nondik norakoak eskaini dizkiete bertaratu diren herritarrei adi egoteko eskatu diete. Hurrengo zundaketa saiakeretan larrialdi protokoloa garaiz aktibatu alizateko. Goizeko 8:22, greba kontuak nagusi gaur ekonomia atalean, izan ere Amurrioko Tubos Reunidos enpresako langileek greba mugagabea hasi dute lan erregulazio espedienteko kaleratzeak salatzeko. Trapagaranen eta Amurrion Tubos Reunidosek dituen lantokietan kaleratzeak egingo ditu zuzendaritzak 301 kaleratze horietatik, 274 Aiaraldeko plantan aurre ikusi ditu eta 27 Trapagaranen. Bizkaiko lantokian erearen bozketan egin zuten langileek eta plantillaren 95% alde bozkatu zuen. Amurrion etzen galdeketarik egin eta batzordeak hartu zituen erabakiak. Amurrioko Tubos Reunidosen enpresa batzordeak deitutako greba, ELA, LAB eta SK sindikatuek babestu dute 21 delegatutik 14 dituzte elkarrekin. Kontra berriez, ohikoa den moduan Komisiones Obreras eta UGTek. Sindikatuek Amurrion zuzendaritzari eskatu diote erea bertan bera utz dezala eta logistikako langileak kanproko enpresa bidez ez kontratatzeko. Pasaden ostiralean izan zen erearen kontsultarako azken eguna eta akordiorik gabe amaitu zen. Bilera honetan sindikatuen arteko talka izan zen, Amurrioko UGTeko ordezkariek erearen kontra bozkatzeko konpromiso hartu baitzuten eta azkanean hala izan zen. Horregaitik erea atzera bota zuten. Erearen kontsulta akordiorik gabe amaitu izanak ekarriko du 15 egunez sindikatuek epaitegira horren kontra jotzeko aukera izatea. Enpresak berriz kaleratzeak egin ahalko ditu baldintza minimoetan lan eginako urte bakoitzeko 20 eguneko kalte ordainak emanez. Erearen alde egin dutenek 45 eguneko kalte ordaina izango dute besteak beste. Negoziaketa akordiorik gabe amaitu ondoren zuzendaritzak erabaki beharko du 1300 langile plantillarekin zer egingo duen. Tubos Reunidosen akzioak 5% jaitsi ziren burtsan akordio gabe amaitu ondoren eta Mikel Jauregi Lakuako industria sailburua zuzendaritzarekin lerratu zen, esanaz ea orain nor izango den ausarta bertan inbertitzeko. 263 milioi euroko galerak ditu enpresak batez ere muga zerga eta Irango gerrak eraginda. Medikuek ere astelehen honetatik aurrera astenbeteko greba egingo dute. Bigarrena Osasun Ministerioaren eta hainbat sindikaturen artean adosturiko estatutu markoaren aurka agertzeko eta kolektiboaren berezitasunak aintzat hartuko dituen testu propio eskatzeko. Grebak ostirala bitarte iraungo du. Otsailean lanuztea egin zutenetik ez da harreman formalik izan greba batzordearen eta Osasun Ministerioaren artean. Batzordeak berak adierazi duenez iragarria zuen grebari eutsiko ziotela ministerioa berarekin bildu ezean behintzat.
Monika Garziaren hitzetan, mediku lanbidearen foroarekin lortutako akordioak erakunde horien ezagutza eta parte hartzea du eta elkarrizketari eusteko, greba saiesteko eta gatazka deseskalatzeko aukera eman du medikuen ezinegona eragiten duen eskaera nagusietan sakontzen duelako. Baina hala ere, greba batzordeak bere erantzunean esan duenez, ez dago akordiorik, proposamen bat besterik ez da. Eta nola nahi ere, onartu izan balitz ere, ez luke balio juridikorik izango. Mediku lanbidearen foroak ez duelako eskumenik lan negoziazioaren arloan eta akordioa batzordearekin bakarrik egin daitekelako. Horrela, medikuen sindikatuek mobilizazioa ekingo diete berriro mediku eta fakultatibo profesionalen prestakuntza jarduera eta erantzukizun baldintza bereziak aitortzen dituen testu propio bat eskatzeko. Martxoaren 17ko grebarako deia egin dute etxeetako eta zaintza lanetako langileen hainbat kolektibok eta denon bizitzak erdigunean plataformak Bilbon egindako agerraldian. Sektoreko langileek grebara batzeko izan ditzaketen zailtasunen aurrean atxikimendua adierazteko formulak eskaini dituzte. Agerraldia egin dute Bilbon igande honetan etxeko eta zaintza lanetako langileen hainbat kolektibok gogora ekarri dute sektore honetako langileentzat greba feminista orokorra erronka handia izan zela eta greba eredu klasikoek erdigunean nor jarri izan duten eta nor ikusezin bilakatu ikasi dutela ziurtatu dute. Direla gelditu ezin diren lanak eta bizitza sostengatzen dituztenak historikoki emakumeon. Bizkarrean jarri direnak eta baina pertsona migratu era eta arraitzailzatuek betetzen dituztenak ere. Hala, langileriaren artean dauden desoreka, arrakala eta egoera desberdinak aintzat hartzeko eskaria egin dute langile guztiek ez baitituzte grebara ateratzeko edo prestatzeko baldintza berdinak. Kolektiboen hitzetan, 1.500 euroko gutxieneko soldataren eskaerarekin martxoaren 17ko grebak erdigunean jartzen ditu pobretzeak eta prekarizazioak gehien kaltetu dituen sektoreak, emakumeak, migratzaileak, gazteak eta aniztasun funtzionala duten pertsonak. Gauzak hala, sektoreotako langilek grebara batzeko izan ditzaketen zailtasunen aurrean atxikimendua adirazteko zenbait proposamen egin dituzte. Batetik, besoko laranja eramatea proposatu dute. Bestetik, greba egunean mosaiko digital kolektiboa egingo dela iragarri dute. Langileen irudi askorekin osatutako kartel digital bat eraikiko da eta egun berean argitaratuko da lelo honekin. Etxeko langileok ere greba orokorra. Gara, naiz eta naiz irratiko langileok bat egingo dugu astearte honetako greba orokorrarekin. Honen bestez, gure informazio eskaintza ere horretara egokituko da. Eragina izango du astelenean, baina bereziki asteartean grebaren inguruko edukia lehenetsiz. Kasu hauetan ohikoa den moduan, asteartean ez da gara argitaratuko. Asteazkenean bueltatuko da kiosko eta etxeetara greba orokorrari buruzko informazio guztiarekin. Hilaren 17an egingo diren salaketa eta mobilizazio ekimenei buruzko informazioa naizen bitartez eskainiko da eta zuzenean emitituko da goizetik baita hemen naiz irratian ere. Goizeko 6tatik izango duzu informazio buletinak eta eguerdiko manifestazioaren nondik norakoak ere eskainiko dugu programazio berezi baten bitartez. Hilaren 16an beraz, naizek gutxieneko zerbitzuen erregimenean funtzionatuko du, eguneko oinarrizko informazio soilik erantzunez eta 17ko prestakuntzak azpimarratuz. Goizeko 8 eta 28 dira. Kubarekin harremanetan dagoela aitortu du Donald Trumpek akordioaren batera heltzeko aukerak dauden ikusteko bere esanetan. Lehenik, Irango egoeraz arduratuko dela esan du etxe zuriko ugazabak eta ostera, Kubarekin sartuko dela buru belarri. Azken asteetan Kuban interbentzio militarra egiteko mehatxuak mantendu ditu nola nahi. Oinatza Izpuru, egunon? Egunon Pelieta entzulea, bai Kuba akasdun estatu badela esan du Trumpek eta beharrezkoa den guzti egingo duela egoera konpontzeko. Habanako ordezkaritzarekin hitz egiten ari dela bere administrazioa ere aitortu du eta Iranen ondoren bera hasiko dela horretaz arduratzen, horretaz lanean. Manuel Díaz-Canel Kubako presidenteak hartu eman horiek aitortu ditu eta elkarrezketa bidez herrialdeak dagoen krisi energetikoari atera bidea ematea espero duela. Esan du beti ere Kubako subirautza eta autodeterminazioa errespetatuz.
Eta aipatuko dugu baita ere Gaztela eta Leongo hauteskundeak Alderdi Popularrak irabazi dituela berriro ere. Duela 4 urte baino 2 diputatu gehiago izango dituzte parlamentuan, 33 guztira, PSOErek gora egin du eta PP-tik gertu kokatuko da 30 ordezkarirekin. Eskuin muturrek berriz ordezkari bakarra irabazi du guztira 14 taldea osatuta. Podemos eta IU banatuta aurkeztu dira hauteskundetara eta honen bestez ordezkarien ganberan ez dute ordezkaririk izango. 1987 geroztik Alderdi Popularrak agintzen du Gaztela eta Leonen eta horretan jarraitzeko aukera ditu datozen 4 urteetan. Botoen 80-tik gora zenbaturik 33 diputatu erdietsi ditu PP duela 4 urte baino 2 gehiago. Alfonso Fernández Mayueko presidente izate jarraitzeko Voxen babesa beharko du. Honek 14 parlamentari lortu ditu 1 gehiago. Mayukok berak hitz egin behar dutela aurreratu du. Vamos a dialogar con todos, pero con quien no vamos a pactar el gobierno de Castilla y León es con el Partido Socialista de Castilla y León. Eso que quede bien claro. Con el sanchismo en Castilla y León es imposible ningún acuerdo de gobernabilidad. Parean PSOE izango du Mayueko 2022 baino 2 ordezkaritza gehiagorekin 30 guztira. Podemos eta Izquierda Unida botoen 2 eta 1 lortu dituzte urrenez urren eta ordezkaririk gabe geratu dira. Unión del Pueblo Leones alderdiak 3 diputatu izango ditu, Porrabila eta Soria Jat alderdi berriz bana. Trebiño eta Argantzonen espero moduan parte hartzea oso eskasa izan da, 150tik bera. Bertan bizi diren asko ez baitaudean erroldaturik, Trebiñun PSOEk izan ditu bozka gehien. 201 boto, bigarren Vox, 102 bozkekin. PP, 89, Izquierda Unidak 25 eta Podemosek 15. Argantzunen berriz parte hartze 148 izan da, PSOEk 84 boto lortu ditu, Voxek 41, PPek 35, Izquierda Unidak 13 eta Podemosek 6. Eta frantses estatu mailan oroar eskuin muturrak eta ezkerrak egin dute gora besten gainetik. Sozialistek agintzen duten hiriei eutsi diete eta batik bat kontserbadorek nekazal eremuetan agintzen duten udalerrietan jarraituko dute. Emaitza hauek ondorengo urtean izango diren hauteskunde presidentzialen aurrekari dira ere. Hori da, 2027ko dagoelako aurreikusita, hauteskunde presidentzialak eta nolabait, naiz eta udal hauteskunde gehien bat tokiko kasuistikei eta realitatearen erantzuten dieten, ezin da ahaztu hori dutela hortzimugan. Herriko etxeko lehen itzuli honek, askotan bigarren itzuli batera ekarriko ditu asko, lehen Ipar Euskal Herriko datuak aletu ditugu. Baina Paris, Marsella edo Lyon hiri nagusietan fokua jarri izan dute aditu eta alderdi datorren urteko hauteskunden termometro hori nolabait neurtzeko. Macronen alderdiaz gain, alderdi sozialista, Frantzia intsumitua eta Marine Le Penen ultraeskuina adi izan baitira. Parisen, Emmanuel Gregoire Rachida Dati ministro izandako kontserbadoraren aurretik geratu da lehen itzuldian. Alderdi sozialistakoa da, Emmanuel Gregoire ekologistekin eta alderdi komunistarekin elkartu da, zerrendan eta boten 1,36 lortu ditu. Rachida Dati kontserbadorea berriz, Modem alderdi zentrista babestu du eta boten 1,24 lortu. Marsellan, Benoit Payan sozialistaren eta Franz Alizio ultraeskunderaren arteko ia berdinketa teknikoa izan da eta bigarren itzulira pasako dira 3. hautagai batekin batera. Bigarren itzulia 4 zerrendakoa izango da Marsellan, Frantzia intsumituko Sebastien de Gaulle eta Martin Basal errepublikarren ordezkaria pasatuz. Lyonen Gregodi Duzet ekologista alkatearen eta Jean-Michel Aulas eskuinaren eta makronistaren hautagaiaren arteko berdinketa izan da. Oksitaniako Tolosan berrik Jean-Luc Mudenk zentro eskuineko alkatea lortu du abesgaian, lehen itzulian. Bordelen berriz, Pierre Urmik alkate ekologistak tarte txiki atera dio Tomas Kazenev diputatu makronistare. 1,27 lortu du batek, 1,25 besteak. Perpignanen berriz, Luis Aliot ultraeskuineko alkatea berrizeran postuan izango da boten 1,50 pasa ondotik. Azkenik esan, Paben François Bayrou lehen ministro hoia izan dela bozkatuena lehen itzulian, boten 1,54arekin, atzetik du Jeron Marbot sozialista boten 1,26arekin. Eta Itamari Euskal Erreskate Ontziako 32 lagun atera ditu Mediterraneoko uretatik, bertatik bidalitako oharrak dioenez, 9 adin txikiko eta haurdun den emakume bat erreskatatu dituzte tartean.
Bi egun zeramatzan ontzian oraezean eta Aita Marik eurak erreskatatzera joateko abisua jaso ondotik, ontzia edozein momentutan ondoratzeko aukerak zeudela ikusi dute eta hala handik erreskatatu. Kamerun, Eritrea, Mali, Burkina Faso, Ginea, Nigeria, Ghana eta Somaliakoak dira bertan itsasalamentu humanitarioak salbaturikoak. Erreskatea oso egoera zailetan egin dutela gaitu du eta hartartean 2 urteko haur bat ere bazegoela. Hauexek nazioarteko albistak. Eskerrik asko, Oñatz. Bai, gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Bost minutu goizeko 9:00 gutxi izan daitezen eta esango dugu Unai Laso eta Jon Ander Albizu binakako txapelketaren finalera sailkatu direla. Iraia Kanbra, egunon. Egunon, Unai Laso. Txapelketa handia egiten hori gara, eta nik uste gure aldeatea dela azkenean. Esan duan bezala gaiten oso gorra. Behar kriston partioa egin dute, oso zaila zen partio irazan, atea gutak kriston pozik. Ordu eta erdiko neurketa gogorrean, Baikokoek 21-17 emaitza irauli dute azken 5 tantoak segidan egin eta garaipen epikoa lortuz. Jokin Altuna eta Joseba Ezkurdiaren aurka arituko dira beraz, martxoaren 29an. Hori bai, Aitor Elordik ozen salatu du epaien lana gorriek 21 tanto zituztela, Unai Laso epaien baimenik gabe aldageletara sartu delakoan, tanto bateko zigorra dakarren jokabidea. Hala agertu da EITB-ko mikrofonoetan ere. Nira zerre nahiko neuke erakutzi. Nik uste hor egon dela jokaldi polemiko bat, 21 eta eurek 18-19 jundieu, Unai Laso, juezai permiso barik eskatu barik sartu da aldageletara, baimen iparik, eta hemen guk pelotari xontzako legi aplikau bihar izaten da moduen, juezape euren bete beharrak nipentzen dute olako momentu egoera zaila polemikuetan legik izaten da bena enbidala, naizte oso zaila izen, eta nik uste gaurkuen katzan duizin dabiela, gu izen biko ginekela duda barik final horren parte. Bestalde, derbi ere aipatu behar dugu, Realak 3-1 irabazi du igande honetan Osasunaren aurka Anoetan jokatutako Euskal Derbia Ligako 28. jardunaldiko partidan. Oiartzabalek penalti sartutako golak eta Gedesen beste bik txuri-urdinen garaipena ziurtatu dute Victor Muñozek aldea murriztu duen arren. Partida garrantzitsua zen eta Errealak bazekien Beñatu Rientes. Egizan oso pozik, partidu oso garrantzitsua zen, goiko postuetan horri biltzeko eta 3 puntu oso garrantzitsu. Nik uste kostatu intzaigula hasieran partiduan sartzea, beraien postearekin nik uste reakzionatu egin degula eta gero nik uste momentu guztiak dominatu ditugula, hasi que pozik. Realak neurri hartuta dio Osasunari denboraldi honetan, 5 norgehiagoka lagunarteko pare bat zenbatuz eta 5 garaipen Donostiarrentzat. Naiz eta Osasunak izan duen partidako lehen aukera 22. minutuan etorri da Realaren lehena, Oiartzabalek markagailua ireki du penaltiz. 4 minutura heldu da bigarrena ere Gedesi esker eta baita 3. ere bigarren zatia hasi berritan. Osasunak hainbeste bilatu duen gola aurkitu du Kike Barjarekin jokaldi kombinatu egin eta Victor Muñozek ezker hegaletik sartu du Remiroren atean. Hala ere ezin buelta eman. Jon Moncayola. Argi dago lehenengo minutuetan Victorren aukera izan dugula ere lehenengo gola sartzeko, baina gero 5 minututan bi transizio, gaina astean zehar landu dugu eta mina egiten du lan egiten duzunean eta gauza gertatzen direnean, argi dago gauzak zuzendu behar ditugula eta gauza positibo gutxi atera ditugu, baina horrekin geratu behar gara. Bestalde, Ibarrek Ipuruan azken jardunaldietan izan duen bolada ona eten du Burgosen aurka golik gabe berdinduta. Lehen minutuetan bi taldeek ezer gutxi egin dute erasoan, baina gauzak aldatu egin dira 20. minututik aurrera. Martonek baloia buruarekin errematatu du Armaginen lehen abisua emateko 43. minutuan, beste abagune bat izan du Martonek oso argia eta Kanterok erantzun bikaina eman dio. Bigarren zatian Inigo Kordobak partida Burgosen alde jartzeko abagunea izan du area barrutik egindako jaurtiketa baten bidez. Minutu batzu geroago Aduaren esek neurketa osoko aukerarik argiena izan du arearen ezkerraldetik egindako jaurtiketa batekin, baina Zentero gola ekin du. Arbilak ere aukera izan du azken minutuetan, baina gola ez da iritsi, partida berdinketarekin amaituz. Beñat San Jose entrenatzailea. Partidu oso zailetzen, azkenean Burgos
oso ondo izten da, oso ondo mantentzen ditu lerroak elkarrekin, eta oso zaila da aukerak bere kontra egitea. Beraie dira ligan bigarren taldea gol gutxien jaso dituenak, eta zaila da ez, baina alegin du bera, jokalariak esfortzu oso handi egin dute, bai baloiakin bai baloi gabe, eta azkenean gure momentua gure aukerak izan ditugu, eta ez ditugu aprobetxatu, eta gero egia esan, beraek ez dituztela aukerak izan, baina guk ez da ez oso orgiak, orduan azkenean ikusten dut guk dominatu dugula partidua, baina empatea merezita dala, garaip. Bigarren mailan Sanse huts eta 2 gailendu da igande honetan El Arcángel futbol zelaian Kordoban jokatutako partidan lehen zati bikaina eginda. Donostiarrak sasoian dira eta garaipenarekin 3 puntu gehiago biltzeaz gain Kordobaren krisia sakondu dute. Txuri-urdinak partidako 10. minutuan aurreratu dira Jo Botxiengek sartutako golari esker. 5 minutu geroago epaileak Sanseren aldeko penaltia adierazi du Carlos Albarranek Daniel Diaz egindako faltagatik. Zigorrat Diazek berak jaurti du markagailuan huts eta 2 ezarriz. Atsedenaldiaren ostean etxekoek erasora jo dute eta Sanse atzean geratu da. Andaluziarrek pare bat abagune oso argi izan dituzte Adilsonen eta bestea Fuentesen hanketan, baina emaitza ez aldatu. 84. minutuan Donostiarrak jokalari bat gutxiagorekin geratu dira, Baldak joko arriskutsuagatik ikusi duen bigarren txartel horiagatik. Azkenean garaipena Sanserentzat izan da. Gipuzkoarrak denboraldi bikaina egiten ari dira zilarrezko mailan. Eta Athletic Klubek 3 puntu garrantzitsu lortu ditu lezaman Madrid CFF taldearen aurka 4-1 irabazi ostean. Denboraldiko garaipenik biribilera sinatu du lezaman. Gainera markagailua irauli dute Jone Amezaga, Leire Baños eta Ane Azkonaren golei esker. Zurigorriek azkar berdindu dute eta markagailua irauli dute bigarren zatian. Gainera Nautnes kanporatu dute ordu erdi aurretik. Garaipenak 8. postura jauz egiteko aukera eman die Zurigorriei. Eta azkenik Osner Baskoniak 107-86 emaitzarekin galdu du San Pablo Burgosen aurka Endesa Ligako 22. jardunaldian. Baskoniarrak atzetik joan dira ia partida osoan zehar eta azken laurdeneko joera aldaketa ez da markagailua iraultzeko nahikoa izan. Bigarren laurdenean hasi da okertzen partida eta 3. 29 puntuko desabantailara iritsi dira. Berriro astrazarrean. Eta aipatu beharra dugu ere Gasteizko Legebiltzarrean ETB3 eta ETB4 isteko PPko ordezkariek aste honetan egindako eskarien aurrean aldatu gidoiak oharra kaleratu du. ETB3ren emisio linela etengo balitz EITB zerbitzu publiko gisa dagokion eginkizuna urratzen ariko dela hartaraziz. Aurreta gaztetxo guztiei euskarazko ikusentzunezko edukietarako sarbide unibertsala bermatuz. Argudiatu dutenez, Hego Euskal Herriko etxeen 29%-40% ez da telebista internet bidez ikusten baliabide tekniko ezagatik edo ohitura faltagatik. Hau da, 170.000 haur eta gaztetxok ez dute etxean telebista internet bidez ikusteko modurik hortaz, EITB3ren emisio lineala eteteak 170.000 haur eta gazteren eskubidei eragingo liekela azaldu dute. Aldatu gidoiaren kiden ustez, haur eta gaztetxoi euskarazko edukiek bermatzea ez da Jaurlaritzaren txandako agintarien borondatearen araberako aukera bat, baizik eta zerbitzu publikoaren betebeharra eta eskubide kolektiboa. Aldatu gidoiari ezin larriago iruditzen zaio EITBko zuzendaritzak herritarrentzat eta hizkuntzarentzat horren ondorio sakonak eragingo dituen neurri bat modu horretan hartzea. Mugimenduak ohartarazi duenez, EITB3 isteko erabakia ezkutuan hartzeko intentzio izate hutsak defizit demokratiko larria eta erabateko noraez estrategikoa adierazten du. Horregaitik ekimenari urgentziazkoa iruditzen zaio Euskal Irrati Telebistan prozesu demokratiko zintzo bat eta norabide estrategiko bat abian jartzea. Eta One Battle After Another, Paul Thomas Anderson zuzendariaren filma da Oscar sarien 98. edizioaren irabazle nagusia. Hollywoodeko Zinema Akademiaren 6 sari pilatuta. Atal nagusietako sariak jaso ditu, tentsio politiko nabariko filmak ala nola film onenarena, zuzendari onenarena eta baita gidoi egokitu onenarena. Binelean Thomas Nixon idazlearen eleberrian oinarritutako filmak Leonardo DiCaprio du protagonista eta kritikarien, zinemazalen eta kazetarien aurreikuspenak bete ditu sari nagusiak eramanda. The Oscar goes to
one battle after another. One Battle After Anotherrek editatzen onenaren saria Andy Junserentzat eta antzestaldeko gizonezko aktore onenaren saria ere irabazi ditu. Sean Pennentzat izan da azken hori, baina Penn ez da galara bertaratu bere ibilbide 3. Oscar saria jasotzera. Halaber, Andersonen filmak casting oneraren Oscar saria ere eraman du, atal hori saritu duten lehen aldia izanik. Gaueko beste favorito nagusiena Sinners zen, inoiz beste dozein pelikulak baino izendapen gehiago baitzituen gaurko 16. Hain zuzen ere. Bazkenean lausari irabazi ditu 1930ko hamarkadan Mississippi ibaiaren ertzean girotuta dagoen eta bluesa, vampiroak eta arrazakeriaren aurkako borroka uztartzen dituen filmak. Emakumezko aktore protagonistaren Oscar sarian ez da inolako ezustekorik izan, Jesse Buckley irlandarrak irabazi du Hamnet, Chloe Zhao zuzendaria Maggie O'Farrellen eleberrian oinarrituta ondu duen filmean Agnesena William Shakespearearen emastearena egiteagatik. Frankenstein Guillermo del Torok Mary Shelleyren klasikoaren gainean egindako berrikuspenak bestalde 3 sari jaso ditu. Nazioarteko film onenaren saria, Sentimental Value norvegiarrarentzat izan da, Joaquin Trier zuzendu duen filmaren protagonistak Renata Reinsve eta Stellan Skarsgård dira. Animaziozko film onenaren Oscar saria, K-pop Demon Hunters Netflixeko fenomenoak berenganatu du abesti onenaren saria bezalaxe. Ura bizia da, paregabea. Ongi etorria beti bizia zaintzeko ekarpen oro. Administrazioek, enpresek, elkarteek, herritarrek, elkarrekin babesten ditugu ibaiak, lakuak, ezeguneak, estuarioak, akuiferoak, kostaldeak. Eskerrik asko ur lagunak, ura da, gugara. Badator 24. korrika. Badakizu zein kilometro egingo duzun korrikan? Egin bideoaren eskaera Amaikako web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu, irubebikoitza amaika.eus/24 korrika atarian, bete zure datuak eta bideoa prest dagoenean jasoko duzu. Egin erreserba. Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Amaika. Amaika, herria egiteko. Euskotrenek jakinarazten du. Bat gato zure irrika zuri gorriarekin eta San Mamesen atletik anima dezazun, gure tranbiaren eta metroko 3. linearen zerbitzuak eskaintzen dizkizugu. Ordutegiak web orrian eta aplikazioan dituzu eskura. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Goizeko 9:10 gutxi izan daitezen eta bagoaz analisi maira. Gaurkoan gurekin daude Patxi Zabaleta eta Begoña Arrasti, egunon. Egunon guztioi. Egunon zuri ere, Peli. Ongi eltzaudete. Bai, sabes que oso ondo, primera. Oso ondo. Bai, ongi, samarka, bai. Horrelako giroa behar du hemen, naiz irratian. Esan beharra dugu, Irango gerraren ondorietako bat, prezioen garestitzea ere badela, eta B-motako gasolea zein urea 2,4 milioi euroko kostura igo da egun bakoitzeko.
Nekazal antolakundeak salatu duenez, B gasoleoaren prezioa euneko 41 garestitu da litroko 95 zentimotan ordaintzen zena, orain €1 zentimotan ordaintzen da. Aurreikusi dutenez, 150 hektariako ustiategi batean gasoleoaren kostua 5.250 eurora helduko litzateke, berdina gertatzen da urearekin. Tona euneko 20 garestitu dela salatu dute, prezioa 500 eurotik 600 eurora igo delarik. Igoera honen jatorria aurretiaz kalkulatureko espekulazioaren parte dela salatu dute. Salaketa honen berri izateko telefonoaren bestaldean da Patxiku Irisarri, ene Nafarroako kidea, eta hain zuzen, izango dugu une batetikan bestera Patxiku Irisarri, baina datu orokorrak eman ditugu. Baina aipatzen dute espekulazioaren parte izan dela hau, ez dakit nola ikusten duzu salaketa hau, Patxi? Salaketa seguru aski egiazkoa da, oso zaila izaten da, olako gora beretan datu zehatzak edukitzea eskutatu egiten direlako, edo eskutatu egiten dituztelako, baina zalantzarik gabe espekulatzaileek eta petroleoaren salerosketan izugarrizko espekulazio haundia eta betikoa eta berezkoa izaten da, aprobetxatu egiten dituzte horrelako egoerak. Horretaz gainera, arazoa benetakoa da, arazoa Trumpen kulpaz eta Trumpen arduraz sortutakoa izugarria da, eta kaltetuak inoiz baino hobeki ikusten da olakoetan, gerota gehiago, kaltetuak edapen globalizatua dute. Kaltetuak guztiak dira, baita ere Ipar Ameriketakoak. Eta nik uste dut, gerrate hau luzatzen baldin bada, itxura guztien arabera gertatuko den bezala, Trumpen kontra, oldartuko diren, gogorrenik oldartuko direnak, Ipar Ameriketakoak berak dira. Eta hasita gainera, nekazarietatik. Hemen ere kaltetuenak nekazariak, gero garraiolariak, eta azkenean gizarte osoa izanen gara. Baina honek berak agertzen du oraindikan zenbat etaraino garen petroleoaren menpekoak edo petroleoaren eragina nozitzen dugunak gizateria osoa. Eta zenbat falta zaigun oraindikan bestelako energia iturriak areagotzeko eta erabilgarriagoak egiteko eta izugarrizko lana gelditzen da hor. Baina petroleoaren aldekoek izugarrizko indarrak dituzte, komunikabide asko menperatzen dituzte eta horretan ere saiatzen dira hori dena eskutatzen. Kalteei eta egoera zailei ere bilatu behar zaie aurrera joateko izan lezaketen edo eman lezaketen laguntza edo perspektiba berria edo begirada berria, eta horrek ere balio du. Orain telefonoaren bestaldean daukagu Patxiku Irisarri, ene Nafarroko kidea, egunon? Egunon, bai. Datu orokorrak eman ditugu, baina Nafarroan nolako izan da B gasoleoaren kostuaren igoera? Orain dela 3 aste 0,88 erosten altzen, eta orain dela 3 egun, azkeneko guk dakigun datua da, 71 dagoela, izugarria izan da, eta izugarria izan da, ez bakarrik igoera, baizik eta zer nolako abioduran egin duen olako igoera, euneko 80 igotzeko, 2 astez. Ezakit, 1,71 heldu bada, ezakit mereziote duen B motako gasoleo erostea, gasoleo ohikoa ere, pareko dagoelako. Oraintxe entzuten nuen bezala, azkenia kaltetuak nekazaria bagara, garraiolariak ere baina azkenian gizarte osoa eta konsumitzaileak dira kaltetuak ez, eta gu ari gara nolabait, ordaintzen gerra honen zatitxo bat. Horre udaberria dator, lan gehiago baserri eta larreetan, behar bada honen poderioz aurre ikusten da, prezioek ere gehiago alko direla garestitu, eskari gehiago egongo delako orain?
Bueno, eskaria gehiago baino, gerra segun eta zenbat irauten duen, orduan bai izanen da segurazki eskari gehiago eta gehiago garestitzea. Ikusi beharko da, botere ekonomikoak zer nolako margena uzten dioten Trumperi, zer azkenean sistema kapitalista honek ere irauteko erregaia behar du, biztan da, eta hori zerura joten bada, hor gu baino boteretsua diren personak eta konpainiak eta horiek ere hasiko dira, telefono deiak egiten Trump eta horrelakoei. Horre, Ukrainako gerra izan zenean ere, igoera handia izan zuten pentsuen prezioek. Orduz geroztikan prezio hauek izan dute jaitsieraren bat, ala mantendu dira gerra osteko prezioetan? Ez, hor Ukrainiko gerran bai, pentsuen igoera sekulako izan dozen, eta igoera hori 6-8 hilaute iraun zuen, eta gero ja poliki jeitsi egin zen, ez lehengo prezioetara, baina bai jeitsi, eta bueno, prezio errandezagun normal batzuetan, ez? Eta gero, Ukrainiako gerran ere, hor gasoila ere igozen pila bat, eta orduan diru laguntzak ere eman zituzten, baina diru laguntza horiek ez ziren gure sakeletara alegatu, baizik eta konpainiak geratu zituzten, zen hor, 20 zentimoko subentzio bat izan dozen, eta gasoila eta gasolina saltzen duten konpainiak tarte hori ez zuten murriztu, eta diru hori beraien gana joan zen. Ikusiko dugu orain zer gertatuko den, zeren gaur bestan Madrilen badago bileraren bat nekazariekin, eta hor suposatzen da neurri batzuk jarriko dituztela mai gainean, nolabait jasaten ari garen kalte hau nolabait murrizteko, baina ikusiko dugu. Horrelako egoeretan ikusita, oiko merkatu, oiko ekonomia klase batera joko bagina, merkatuaren oiko irakaspena da, kostuak igotzen direnean, ondorioz prezioak ere igotzen direla, baina lehen sektoreko beharginek badute gaitasun hori, badute gaitasuna bere produktua edo bere beia edo bere zekalea saltzen dion horri, bitartekari horri esateko aizu, prezioak garestituko dizkizut, horrelako gaitasun edo botere bat badu, laborariak? Ez, inondik inora. Ez laborariak izanen gara bakarrak nun guri jartzen diguten gure produktuen prezioak, guk ez ditu gure produktuen prezioak jartzen, ez badu behintzat edo salmenta zuzena edo horrelakorik egiten. Hor konpainiak, esnea ekoizten baldin moduzu, esnea hartzen dizuna jartzen dizu prezioa, eta letxugak ekoizten baldin dituzu, nork erosten dituen letxugo horiek jartzen dute prezioa. Orduan guk almena oso murritza daukagu. Elementu guzti hauekin, geldituko gera, eskerrik asko goiz honetan gurean izatetik, Txiku Irisarri, Nafarroko kidea. Zoi tarte hau eskaintzegatik. 3 minutu gelditzen zizkigu goizeko 9 izan daitezen, eta Begoña, zuri kontsultatu nahi dizut, galdetu berri dugun azken elementu honi buruz, laborariaren botere hori, ezakit, nola ikusten duzu? Nik oso plantamentu zaila ez aurrea egitea, ze erabakiak azken baten beste urrun hartzen dira, beste lekuetan, da, klaro, hemen kolokan dagoena da, eta oso ondo azaldu du EHNekoa, bada kolokan familik eta lanpostu pilo, ez? Eta ez bakarrik hori. Kolokan dagoena da, autonomia alimentaria egia da ez dugula, baina hortik jun beharko ginen ere, beste aldetik. Horrek esan edo justo kontrako politikak egin beharko ziela, ez? Zen justo ziurtatu
hor, laborarien boteria eta laborarien garrantzia gizartean, baina kontrakoa. Ikusi dugu urteetan zehar zelan Europako Batasunatik heldu dienak, adibidez Nafarroan oso nabarmen, ez? Esplotazioak kenduz joan izan dira, hasi ziren esneakin, bueno, orduan, hor justo kontrako politika, eta gainera hemen kolokan dago, hor jokuan dagona, hobe esan da, bada beste orden mundiala, eta ondo planteo duenez, hor dago, itura kapitalista, berrantolatzen ari da, eta hegemoniako hor, diferenteak, azken baten gauza bera lortzeko, hau da, dirua, eta zelan tresna, patxik apunta du lehen ere, espekulazioa, olako krisis momento baten, espekulazioak argi eta garbi dau, eta agian zorrotzago inkluso, ez da fine beti dau. Baina, orduan, momentu honetan, gauza asko dago kolokan, baina betikoek irabazteko, ez? Hor, betikoak hor daude atzean, ezagutzen ez ditugunak, hor dago, espekulazioa medio, eta erdian zer geratzen den, bosta jola. Badagoeneko, goizeko 9:00 heldu dira. Eguraldia eta trafikoa naiz informazioaren aria naiz irratia. Amurrioko Tubos Reunidos enpresako langile greba mugagabe hasiko dute, gaurtik aurrera lan erregulazioko espedienteko kaleratzeak salatuz. Aloa, Adila, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleok Trapagaranen eta Amurrion Tubos Reunidosek dituen lantokietan kaleratzeak egingo ditu zuzendaritzak 301 kaleratze horietatik 274 aiaraldeko plantan aurre ikusi ditu eta 27 Trapagaranen. Bizkaiko lantokian erearen bozketan egin zuten langileek eta plantillaren 95% alde bozkatu zion. Amurrion etzen galdeketarik egin eta batzordeak hartu zituen erabakiak. Amurrioko Tubos Reunidosen enpresa batzordeak deitutako greba ELA, LAB eta SK sindikatuek babestu dute 21 delegatutik 14 dituzte elkarrekin kontra berriz ohikoa den moduan Komisiones Obreras eta UGTek. Sindikatuek Amurrion zuzendaritzari eskatu diote erea bertan bera utz dezala eta logistikako langileak kanpoko enpresa bidez ez kontratatzeko pasaden ostiralean izan zen erearen kontsultarako azken eguna eta akordiorik gabe amaitu zen. Bilera honetan sindikatuen arteko talka izan zen Amurrioko UGTeko ordezkariek erearen kontra bozkatzeko konpromisoa hartu baitzuten eta azkenean hala izan zen horregaitik erea atzera bota zuten. Erearen kontsulta akordiorik gabe amaitu izanak ekarriko du 15 egunez sindikatuek epaitegira horren kontra jotzeko aukera izatea. Enpresak berriz kaleratzeak egin ahalko ditu baldintza minimoetan lan eginak urte bakoitzeko 20 eguneko kalte ordainak emanez. Erearen alde egin dutenek 45 eguneko kalte ordaina izango dute besteak beste. Negoziak eta akordiorik gabe amaitu onderen zuzendaretzak irabaki beharko du 1300 langile horiekeen plantillarekin zer egin. Tubos Reunidosen akzioak 5% jaitsi ziren burtsan akordio gabe amaitu ondoren eta Mikel Jauregi Lakuako Industria Sailburua zuzendaritzarekin lerratu zen. Esanaz, ea orain nor izango den ausarta bertan inbertitzeko. 263 milioi euroko galerak ditu enpresak, batez ere muga zerga eta Irango gerrak eraginda. Eta aipatuko dugu baitare errepidetan goiz nasia izan dugula, bereziki abantzada inguruan eta gogora ekarriko dugu baitare atzo arratsaldean baztanen istripua izan zela eta bertan 75 urteko gizon bat hiltzela, baina bereziki abantzadara begira jarri behar dugu orain Zaloa. Bai, goiz gora beratsua ari gara izaten Pegi Bizkaiko errepidetan auto ilara luzeak sortu dira behi 30 Txorierriko errepidean, Asua parean, zazpirak 10 gutxiago aldera 9 autoren artean izandako istripuaren ondorioz. Erretxetarako norantzkoan errepideko 4 erreietatik 3 itxi behar izan dituzte eta ondorioz auto ilara luzeak sortu dira eta Arrontegitik eta Artatzatik datozen sarbidetan, naiz Barakaldon eta Gurutz eta oso
oso motel doa trafikoa, segurtasun sailaren arabera, 3 lagun arin zauritu dira istripu horretan. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Itxaso Leon, egunon. Egunon pei egunon entzuleok, Bastelen honetan lakoak hezkuntzarako estrategia digital berria aurkeztuko du. Iruñeko udalak Aldezarreko 2025 etxebizitza plana ere aurkeztuko du. Besteak beste, sustapen publikoko 100 etxebizitza eraikitza aurreikusi duena datorren hamarkadarako. Iruñerrian zitazioak dituzte Voxen aurreko protestengatik. Ekonomia gaietan biharko greba eguna izango dugu aipagai eta baita sindikatu medikoaren manifestazioak ere estatutuagatiko greba egun berri batean. Kiroletan besteak beste Efeligan Eibar Espainolen pare iluntzeko 8 eta kulturarekin amaitzeko gidoi aldatuk aurreratu du gaurlakoak ETB3 eta 4 itxiko direla iragarriko duela. Bestalde, Deferia Arte Eszenikoen azok hartuko du aipagai naizek beste behin 2026ko Nafarroako liburu den sariak emango dituzte eta azkenik basoa Bosen Bilboko Orkestra Sinfonikoaren 2026-27 denboraldirako irudiaren aurkezpen hartuko du EHUko Arte Ederren fakultateak. Hoiek gaurko espero ditugunak. Guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Itxaso. Gero arte pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eguraldiari dagokionez esan beharra dugu, egun laskila daukagula gaurko honetan Euskal Herrian, temperatura freskoak, 8 gradu besterik ez Gasteizala Iruñan, 9 gradu Donibane Garazi eta Maulen, 11 gradu berriz Baiona eta Donostian, eta Bilbon 12 gradu, dagoeneko bertan euri hasi dela eta guzti, xetasun guztiak, Ikerri Berluzeak. Asteari ekiteko eta kostako bazeio ere eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean oraindik hodei asko agertuko da zeruan, zerua ia erabat estalirik agertuko da, Nafarroa hego ekialdean izan ezik, bertan ostarte batzuk izango baitira. Hodei hauek gainera euri pixka bat ere utziko dute Kantauriar isurialdean eta bereziki Gipuzkoan, Nafarro ipar-partean ere iparralden, hala ere zaparradak txikiak izango dira eta tartekatuak. Ego isurialdean aldiz, ateri egongo da eta pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira bertan. Arratsaldean Kantauriar isurialdean ere atertzera egingo du eta arratsalde erditik aurrera azkar batean ostarteak nagusitzen joango dira eta egunaren azken orduetarako ostarte zabalak nagusituko dira, naiz eta zerua ez den guztiz garbi geratuko. Aldiz ego isurialdean zerua ia erabat oskarbi geratuko da arratsaldean eta bertan giroa eguzkitsua izango da. Haizeak iparraldetik joko du egunaren lehen zatian, azken orduetan aldakorantzean geratuko da, kostapartean ego ukitutxo batekin ere bai. Temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 0 eta 9 gradu bitartean errendituz, maksimumek aldiz gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 12 eta 17 gradu bitartean, temperatura maksimoetan basuenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Informazioaren aria. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria naiz irratian. Eguna besterik ez da falta lanbide arteko gutxieneko soldata propio aldarrikatzeko greba orokorrarentzat. Honen testu inguruan murgilduko gara astelehen goiz honetan, Garbina Eranburu, LAB sindikatuko idazkari nagusiarekin egunon. Kaixo egunon. Ez dakit irakurri duzun, baina larun bat honetan Bozento taldean Euskal Autonomia Erkidegoko Komisiones Obrera sindikatuko idazkari nagusiak Mas Patriake salario izeneko iritzi artikulua sinatu zuen. Bertan aipatzen zen besteak beste subirautzalen etxi dela greba baino eta horren adibidetzat ere jartzen du gizarte segurantzako kutxa defizitarioa dela gurean eta halako elementuek bauskortasuna ekar dezaketela. Zer iruditzen zaizu hau? Bai, irakurri nuen eta egia esan, argudioak tamalgarri xamarrak iruditu zitzaizkidan. Azken batean hor nagusitzen dana da Espainiar identitate zentralizatzaile bat, eta lan harremanen zentralizaziorako joera horrek Euskal Langileok pobretzen gaitu eta patronala mesedetzen du. Guke oso garbi adierazi izan deguna da gutxieneko soldata propio batek babes legala izan behar dula eta horretarako bide desberdinak planteatu ditugu.
Eta beti planteatu izan duguna da, elkarte autonomoei estatuko gutxieneko soldata hori hobetzeko aukera eman behar zaiela. Inoiz ez, beruntz, okertzeko aukera horri ateak zabaltzea. Honela, lortuko litzatekena da, gaur egun esaterako, estatuko gutxieneko soldata ordaintzeagatik, eta ez 1.500 euroko gutxieneko soldata, bertako errealitateari dagokion moduan, enpresariak dira, 461 milioi euro poltsikoratzen dituztenak. Komisionesen jarrera honek, Confebask bakarrik mesedetzen du. Marko estatalarekin patronala da, irabazten ateratzen dana. Eta gainera, gehiago ere esaten dute, negoziazio kolektiboa omen da bidea gutxieneko soldata bat eskuratzeko. Akordio intersektorial bat negoziatzearen aldeko jarrera adierazten dute, guk ere defendatzen dugu bide hori, bi bide osagarriak direlako, negoziazioaren bidea eta lehen aipatutako bide instituzionala, baina adierazgarria da, komisiones bezalako sindikatu bat, ez dagoela prest ezertarako, behatz bat bakarrik mugitzeko ere, konfrontazio minimo baterako ere patronalarekin. Eta patronalak oso argi erakutsi duela, behartzen ez balin badugu, ez dula negoziatuko. 3 aldiz, negoziazio mahai bat eratzeari, ezezkoa eman dion patronal bati, nola aurre egin, komisiones jakingo du, konfrontaziorik gabe, benetan erreala den akordio intersektorial bat negoziatzea. Guk argi daukagu, ez. Horregatik, biharko greba orokorrak ere, negoziazioaren bideari bultzada emango dio, eta baita ere bide instituzionalari. Hor, bidez berdinen bueltan, Nafarroan lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzeko parlamentuak ekimena jaso zuen. Ekimen horretan deigarri izan zen gero Abaike balekoa eman zuela eta ekimena ganbarara eraman zuela. Hor, gero Abain, Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak daude. Ezberdintasunik topatu duzue Euskal Autonomia Erkidegoa ala Nafarroko jeltzaleen artean, hor, lanbide arteko gutxieneko soldata propioaren aldarrikapenarekiko? Kasu honetan agerikoa izan da, gogora ekarri behar duguna da, herri ekimen legegilea tramitera ez onartzearen aldeko jarrera izan zuela EAJak, Gasteizko legebiltzarrean, PSerekin aliatu zera horretarako, eta jarrera hau guztiz antidemokratikoa dela, ez? Eztabaidara ez onartzea herri ekimen legegile bat, herritarrok, langileok, politika publikoetan eragiteko daukagun bitarteko bati horrela ez esan da, azkenean politika ulertzeko modu autoritaria besterik erakusten ez duelako. Aldiz, Nafarroan, gero Abaik, sindikatu eskaerei kasu egin, eta EH Bildurekin batera lege proposamen hori aurkeztea erabaki zuen. Kasu honetan ere, PSN eta Kontigo Zurekin, eskuinarekin lerrokatu dira, patronalaren interesekin lerrokatu dira, eta berriro ere, lehen aipatzen nuen, Espainiar identitate zentralizatzaile hori nagusitu zaie ezkerreko alderdiei, eta langileen kontrako erabaki bat hartu dute. Eta hori da, pixkat ere, salatu behar deguna, ez? Bide instituzional horrek Madrilen izango du beste boteren bat, alderdi soberanista batzuek lege proposamen hori kongresura eramango dutelako, eta PSOE eta Sumarrek orduan izango dute orain arteko jarrera hori zuzentzeko aukera. Baita ere bilkura izan zenuten, Maria Txibiterekin, ala zen patronalarekin, nolako emaitza izan dute topaketa hauek? Zenen kasuan, negoziazio mahai bat sortzeko deia luzatu daukagu, martxoaren 25-erako. Ez genuen guztiz jarrera itxia topatu negoziazio mahai bat sortzearen ikuspegitik. Honetan esan behar dugu Nafarroan ere greba deitu izanak posizio batzuk mugitzea ekarri duela, eta UGT eta Komisiones sindikatuak hasiera batean EAN ez bezala Nafarroan negoziazio kolektiboaren bidea jorratzeko edo urratzeko prest ez balin baziren ere, gerora posizio hori aldatu dutela, eta zenen aldetik ere egon daitekela negoziazioari aukera bat irekitzeko aukera hori, esan dezagun, erreala izan daitekela. Ikusiko dugu 25ean zer gertatzen den.
Besterik da, gero negoziazio horretan ze jarrera hartzen duen patronalak. Eta, Txibiterekin izandako bileran ere, honi buruz hitz egiteko aukera izan genuen, eta guk Txibiteren gobernuari argi adierazi genion, horrelako akordio intersektorial bat bultzatzeko, gobernua jarrera proaktibo bat izan behar zuela, bitartekaritza lan bat egin behar zuela, eta patronalak kasu honetan zen, presionatu behar zuela negoziazio mahai hori abian jartzeko, eta, badirudi horren aldeko jarrera bat egon badagoela. Beraz, denborak esango du, baina honengatik ere esaten duguna da, garrantzitsua dela, bihar greba kalik eta indar gehien biltzea, horrek urrengo egunetan eman beharreko urratsetarako aukerak biderkatu egingo dituelako. Eta bilar horietan apur bat sakonduz, hor aipatzen zenuen presionatu hitza, Maria Txibitek hartu zuen konpromesuren bat, zenekin lanketaren bat egiteko, edo esan zuen nola presionatuko zien? Elkarrizketa horiek badaude, Txibiteren gobernua eta zen patronalaren artean, eta elkarrizketa horietan, akordio intersektorialaren bidea egingarria dela, gutxienez, hitz egiten ari den gauza bada, ez? Gogora ekarri nahi dudana da, Confebaskek negoziazio maila osatzeari ezezko eman ondoren auzitara jo genuela, eta auzitegiaren demanda horren sententziatik guk oso argi ondorio ezaten genuela gai zehatzeko akordio intersektorial bat posiblea zela, langile estatutuaren 83. artikuluak ezartzen duen bezala, eta, ordutik ona, patronalekin izan ditugun hartu emanetan, eta kasu honetan, Maria Txibiterekin izandako hartu eman honetan ere, argita garbi ikusten dena da, ez dagoela eragozpen tekniko edo juridikorik horrelako akordio intersektorial bat eragotziko lukeenik. Beraz, falta dena da horretarako borondatea, eta borondate hori sortzeko eta behartzeko guk grebara jo dugu, baina gobernuak ere patronalarekin elkarrizketa horiek izan behar ditu, eta patronalari eskatu behar dio, benetako borondate negoziatzailea. Ikusita hori gaur-gaurkoz akordio intersektorialarena da lanbidarteko gutxieneko soldata propioa lortzeko biderik ezakite errazena edo gertukoena edo bestelako abiadura bat daukana? Guk hasieratik bi bideak osagarriak direla esan izan dugu, ez? Argi dagoena da patronalarekin akordio intersektorial bat lortuko balitz eskuduntza lortzeko egiten ari garen borroka horretan lagungarria izango litzatekeela. Patronalarekin akordio intersektorial bat lortzeak gu ez gaitu eskuduntzaren aldarrikapenetik jaitsiko. Guk azkenean, sindikatu independentista garen neurrian, argi daukaguna da, bertaratu egin behar direla erabaki guneak, eta horretarako bitarteko juridikoak eta tresnak behar ditugula. Baina, esan bezala, akordio intersektorial bat lortzeak lagunduko luke ere eskuduntzaren eskuratze horretan. Edozein kasutan, aipatu dut, Madrilen ere aurrikuspena dela lege proposamen hori Madrilgo Kongresuan aurkeztuko dela, eta hor ere, eztabaida bat irekiko da, eta gobernuko alderdiak eta investidurako alderdien artean, badago gehiengo nahikoa langile estatutuaren 27. artikulua aldatzeko, eta horretarako borondatea duten elkarte autonomoek gutxieneko soldata propio bat estatukoa hobetuko lukeena ezartzeko aukera legal horiek irekitzeko. Guretzako bi bideak osagarriak dira, bi bideak irekiak daude, eta biharko egunak bi bide horiei bultzada bat ematea espero dugu, eta hori da pixkat aurreikuspena. Horregatik ari garena esaten da, garrantzitsua dela bihar kalera ateratzea, aukera guztiak irekiak daudelako, eta bi aukerek bata bestea osagarritzen dutelako. Noiz izan da azken aldia Confebaskekin hitz egin duzuela lanbidarteko gutxieneko soldatari buruz? Aste batzuk izango dira, sententzia horren ondotik, eta elkarrizketa horretatik esandakoa, gure ondorioa garbia da, ez dago arrazoi tekniko edo juridikorik horrelako akordio bati biderik ez irekitzeko. Besteri da, Confebask orain arte oso eroso sentitu dela, posizio indartsu batean sentitu dela, horretarako babesa sentitu delako izan dela ere neurri handi batean, ze gogora ekarri behar dana da EAeko legebiltzarrean 2023an mozio bat onartu zela, han gobernuari eskatzen zitzaiola akordio intersektorial bat negoziatu ahal izateko jarrera proaktibo bat hartu zezala eta aldeei
horrelako akordio baten alde egin zezatela eskatzeko, sindikatuok oso argi posizionatu garela akordio intersektorial baten alde, patronala izan dela ezezkoa manduena, eta Torresen saiak eta Pradalesen gobernuak ez duela behar bestelako presiorik egin Confebaskengan. Beraz, erosotasun horretatik hitz egiten du Confebaskek, baina ziur gaude, biharko eguna eta gero hori aldatuko dela. Ziur gaude, biharko egunarekin negoziazio kolektiboaren karrilean gure indarrak biderkatuko direla. Bai zabalik dauden hitzarmenetan soldata hobetzeko borroka horiei indar berezi bat emanez, eta baita ere, bultzada bat emanez akordio intersektorialaren aukera horri. Pasaden ostiralean, Michel Akuntza, ela sindikatuko idazkari nagusia elkarrizketatu genuen, eta esan zuen bera baikorra zela, eta bereziki Madrilen izan diren topaketekin. Bat egingo zenuke irakurketa honetan? Ni naiz zuhurragoa, baina igual izaerak ere izango dian, ni normalean orokorrean nahiko zuhurra izaten naizelako, ez? Egia da, Madrilen izan ditugun elkarrizketa hietatik, inork ez diola ezezkorik eman guk planteatutako lege aldaketa proposamen horri, baina hemen, joku politikoak ere badakigu nola operatzen duen. Beraz, nik uste dut oraindik ere bide badagoela egiteko, jarraitu behar dela insistitzen, jarraitu behar degula alderdi guztiekin elkarrizketa horiek izaten, eta elkarrizketa horiek izaten jarraitzeko ere lagungarri izango dela, alderdi soberanisten artean nolabaiteko elkarlan bat edo gauzatuko balitz, eta hor gure aurrikuspenen arabera, EH Bildu Eskerra eta Benegaren artean elkarrizketak irekiak daude eta iniziatibaren bat hartuko dute epe motzean, ez? Beraz, jarraitu behar da, horri insistitzen, egia da ezezkorik jaso ez izana badala albiste bat, eta norabide honean kokatzen gaituela, baina oraindik bide luzea dago egiteko, eta presionatzen jarraitu behar da. Ezakit, Yolanda Díazek jakin ote dakien, biharko grebaz eta biharko deialdiaz, aukerarik izan duzue berarekin hitz egiteko eta zuen aldarrikapena plazaratzeko? Ez dugu aukerarik izan, bilerari ezezkoa eman diolako, eta hau ere datu bada, eta ze jarreretan dauden erakusten duena, langileen kontrako posizio bat hartzen ari dira, eztabaidarako espazioak ukatzen zaizkigu, eta lan ministra batek, sindikatuak ez jasotzea, noiz eta langile estatutuaren artikulu baten moldaketa planteatzen ari garenean, oso adierazgarria da, zentzu negatiboenean, ez da? Badirudi Yolanda Díazek begiak itxi eta belarriak itxi nahi dituela Euskal Herrian gertatzen ari denaren aurrean, baina ezinezkoa izango zaio eta entzun beharko du, bihar Euskal Herriko kaleetan izango den aldarria, oso zen, gutxieneko soldata propio baten aldeko jarrera nagusituko dalako, ez? Eta hori da, bere alderdiarekin sumarrekin bai egon gara, baina badakite, zein dan planteatzen den aldaketa zehatza, eta lehenago edo beranduago erantzun bat eman barko diote, eta erantzuna ezezkoa balin bada, langileen kontra egin dutela, argi eta garbi geldituko da. Biharko grebari dagokionez aipatu duzu, helburua edo ondorioa edo lortu nahi dena badela indarrak biderkatzea. Hau lortuko ez balitz edo zein izan beharko luke hurrengo pausoa? Egia esan, biharko grebari begira aurrikuspen onak ditugu. 1.700 enpresatik gora enpresa komiteek atxikimendua adierazi dute grebarekin, 100 eragiletik gora atxikimendua adierazi dute grebarekin, eta egun hauetan batzarrak egiten ari gara lantokietan. Batzar horiek, kasu batzuetan, bozketarekin amaitzen dira, eta bozketa horiek vinkulanteak izaten dira. Batzarrak bozketarekin egin diren kasuetan, baiezkoa irabazten ari da alde handiz. Beste askotan, batzarrak informatiboak izaten dira, lekuri gehienetan informatiboak dira. Baina horietan ere, langileen artean somatzen dugu grebaren aldeko giro bat edo joera bat badagoela. Honek eramaten gaitu esatera, biharkoa arrakastatxoa izango dela, eta mobilizazio jendetsuak aurrikusten ditugula. Beraz, honekin konbentzimendu oso daukagu irekita dauden bide horietan eragingo degula.
negoziazio kolektiboan jarraitzeko aukera izango degula, eta bide instituzionalean esaten un bezala, Madrilen eztabaida hor izango dela, ez? Beraz, momentuz, horretan gaude, eta gero aurrerago denborak esango du, bestelako neurririk behar dugun edo ez. Greben bueltan beti ere asko aipatzen den elementua izaten da, zer nolako zerbitzu minimoak ezartzen diren, honi buruzko aipamenik ez dugu entzun, oraindik? Ez, zerbitzu minimoekin egia esan, orokorrean, batez ere azken grebeetan, zerbitzu minimo gehiagizkoetarako joera bat nagusitu zen. Hori kritikatu izan dugu behin baino gehiagotan, oraingoan gainera aurreratu egin gara eta hezkuntzan, garraioan, proposamenak egin ditugu, baina oraingoan ez diote horri jaramonik egin, baina egia da zerbitzu minimoen inguruko hausnarketa sakon bat ere egin beharko degula, egitea dagokigula, eta beste greba batzuetarako orain arteko irakaspenetatik ikasi eta agian beste proposamen edo beste jarrera batekin aurre egin beharko diegula zerbitzu minimo horiei, ez? Zein bat kasutan zerbitzu minimoak zerbitzu masimo bilakatzen dira, batez ere zaintzaren eremuan lanean ari diren horietan, osasungintzan ere oso altuak dira, eta horrek egia da greba egitea zailtzen diela milaka eta milaka langileri, baina izango ditugu ere bestelako modu batzuk, grebarekin bat egiten dutela erakusteko, zerbitzu minimoetan egon arren, eta babes hori adieraziko da, eta horrek ere badauka bere garrantzia eta bere balioa. Atzokoan ere etxeetako langileek, zaintza arloetako profesionalek hotxa altxatu zuten. Ezin zutelako greba bestelako langileok bezala egin. Zer gertatzen da? Zergaitik ez dute eskubide hori? Grebarako arrazoi eta behar gehienak dituzte, eta gero praktikan greba eskubidea urratzen zaie, ez? Greba eskubidearen urratze horren atzean, pertsonak zaindu behar diren neurrian, zerbitzu minimo batzuk egotea ulergarria izan daiteke, baina gertatzen dena da oso langile gutxirekin lan egiten dela, eta ratioak ikutu beharko liratekela ere, ze azkenean zerbitzu minimo horiek masimoak bilakatzen dira, eta egunero daude zerbitzu minimoetan lanean, ez? Langile gehiago egotea aldarrikatzen dugu guk zerbitzu hobea eskaini ahal izateko, eta greba egunak izaten dira hori oso modu agerikoan erakusten duten egunak. Esan bezala, praktikan oso langile gutxik izaten dutelako grebara ateratzeko aukera hori. Edozein kasutan, esan bezala, garrantzitsua da langile horiek grebarekin bat egiten dutela eta babes hori adieraztea, zentzu horretan agerraldi horrek hori erakusten du, eta biharko greba egunean ere izango dituzte bestelako bitarteko batzuk hori erakusteko, ez? Azkenean gainera, zaintza lanak dira, gizartea sostengatzeko ezinbestekoak diren lanak, gutxien baloratua daudenak ekonomikoki eta sozialki, ez? Beraz, greba honek ere badu komponente hori eta garrantzia berezia sektore horietan ere lanean ari diren langile horiek izango direlako kasu askotan onuradun zuzenak. Badia ongo bera, biharko greba deialdiaz, Garbiñe Aramuru Lab sindikatuko idazkari nagusia, mila esker, goiz honetan gurera harturatzeatik. Mila esker zuei. Larun bat eta igande goizetan gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Naiz irratian euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Informazioaren aria.
2 minutu besterik ez goizeko 9:30 izan daitezen, eta Garbine Aranbururen azalpen guztiak entzun ostean, Patxi eta Begoña, zuen iritziak ezagutu nahi ditugu. Nola ikusten duzue grebaren bueltan dagoen testu ingurua? Nolako greba espero duzue, Begoña? Ez dakit, zelan urtengo dan edo, hori ez dakit, ez? Claro, entzun diogu eta datuak enpresetan ematen du, ez? Urtengo dala. Nire gustoko litzaidake presiorik gabeko greba urtetea. Horrek egin esan nahi dut, lehenko gunean hitz egiten nuen elako ordezkari batekin, da beak esaten zuen ja piketeak iragarria daudela. Orduan, eta grebara joateko preste, hori ere. Bueno, nik uste asuntoa azken baten greba aparte, badala justua, ez da, lanzari minimo bat planteatzea eta da bizitzaren kosteak eta kontuan harturik eta hemen gurean planteatzean ikuste badala gauza serio eta gainera duintasunezko ere plantamentu bat, ez? Da justua. Gero, zenbatu ja ez nahi sartzen, ez dakit. Baina uste du badala. Ze gertatzen ari da gure gizartean, momentu honetan, askoz hobea, kakotzen artean. Dala, ez lan egitea, ze badao, beste laguntzak eta beste ez dakizet, eta jendea topatzen da zen dauzu, egunero lanera doala, garraio gorraintzen duela, kostea ditxula, eta, klaro, horrez, nik uste dut oso arriskutsa dela gizarte baten, ez justua dana, edo duintasunezko salariok ez egotea. Horrekin nik uste nahiko garbi ez. Gero, atentzioa deitu nau, ez Garbine Aranburun Andrearen zea hitzetan, ez da, aparte ez da, hori Komisiones Obrerak eta Espainiako sindikatuan jarrera ez, Más Patria que Salario, da loko artikuluak ez, oso bitxia ez. Azken baten hemen gure herrian zehozer mugitzen denean, edo zehozer markatu nahi dugunean, edo markatu nahi dutenean, nahi sindikalista, beti da, hori, Más Patria que Salario, beti leporatzen dute herri honetan, edozen aurrera pauso, edozen pauso, ez? Eta beti aitzakia atzean, badala nazionalidadea dolakoak, ez ba. Nik uste horrekin nahiko demostratzen da ere, nor den nortzuk dauden defentsan, nortzuk ez eta ze plantamento duten, ez? Eta gehiago luzatuko nintzen, baina joango bagina ere euskararen kontrako jarrerak, sindikato horrenak eta barrekoak. Mesedez. Beti mozorrotu egiten da, ez? Borroka nazionala, kasu honetan imperialista, esango nuke, Espainia dago hor, ez? Horretan daude horren defentsan, ez? Eta beste asko, kasu honetan izango da greba, o izango da, lanzari justu bat, duintasunezkoa eta barrekoak. Ezken baten, edozein gauza da, beti dago atzean, plantamentu nazional baina espainolak. Eta Patxi, zu nola ikusten duzu, grebaren testu ingurua? Nik uste dut gaia helburua guztiz garrantzitsua dela. Oso garrantzitsua da. Eta gainera badaude argudio politikoak, sozialak, ekonomikoak ugari horren alde, hain zuzen ere oso nabarmena delako, hemengo biziaren kostoa, hemengo Euskal Herrian, bai Nafarroan, nola Euskal Erkidego autonomoan, bizitzearen kostoa edo zama ekonomikoa oso ezberdina dela Extremadurako edo Alicantekoaren
antzean edo parean jarrita. Eta hori gertatzen da baita ere Europako beste lurralde eta nazioekin konparatuz gero. Eta beraz hemen soldata minimo baten edo soldata minimoaren berezitasun batzuen gora bera eztabaidatzea eta proposatzea eta defendatzea beharrezkoa da. Ez bakarrik normala baizikan beharrezkoa da. Egia da, baita ere, badirela sektore batzuk zaintzakoak bezala, grebak egiteko beren baldintzak eta dituztenak sektore hoietan, non gainera euskarari hain jaramon gutxi egiten zaion, hor dauden enpresek izaten direlako zerbitzutako enpresek esku batekin dirua hartu eta beste batekin antolatu egin behar den lana, eta hor dauden gerenteek ongi irabazten dute, baina langileek ez, esan hori den bezala, eta horrek denak ez du erraza egiten greba hau aurrera ateratzea, baina esanguratsua izango da. Nik uste dut, begiratu behar zaiola horreri, ia esanguratsua izaten den. Eta esanguratsua baldin bada, barregarri geldituko dira, oraindik eta orain arte, Madrileko gobernuko vicepresidenta, Yolanda, horrela deituko dugu bakarrik, horrek egin duen jokaera ez bakarrik, negoziatu izan du beti eta soilik Komisiones Obrerasekin eta UGT-rekin, baizik eta ez ditu ez da hartatu nahi izan du ere Euskal sindikatuak, Euskal Abertzaletasunaren inguruko sindikatuak, eta beraz hori oso larria eta salagarria da. Holako gauzetan dago bere porrotaren arrazoia, eta hori da sakonki aztertu beharko luketena hildo ideologiko hoietan mugitzen direnek eta horrek kezkatu beharko lituzkete. Beraz, eztabaida oso interesgarria da, borroka oso zaila da, eta tartean gertatzen dira ustekabekoak, alde batetik esandako presidente ordearena, Madrilko gobernuko presidente ordearena, eta bestetik komisiones eta UGT-ren jarrerak. Horiek izan du dira baita ere, esate baterako, asegurantza sozialaren kudeaketaren estatutuen bidez, bai Nafarroak eta bai Euskal Erkidego Autonomoak kudeatu beharko luketena ahalmen horren kontra borrokatu duten lehendabizikoak horiek izan dira, eta horretan ere azterketa sakona egin beharra daukate sindikatu horiek beren historiak arlo horretan oso karpen atzerakoiak egin dituztelako. Beraz, eztabaida oso interesgarria, borroka oso zaila, eta alere erantzuna nik uste dut esanguratsua izan beharko lukeela eta horrela izango dela itxaro dut. Gure helburua ez da banatzea izaten, baina atentzioa deitu dizue, aldarrikapenak Nafarroan nolako norabide izan duen, Maria Txibite bildu dela sindikatu deitzaileekin, edota zen patronalarekin ere bilerak izan direla, Nafarroko parlamentuan ere geroa baike aintzat hartu duela lanbide arteko gutxieneko soldata propioa izateko ekimena, lege proposamena, ez dakit, alde horiei dagokionez atentzioa ditzen duen kontua da, Patxi? Zalantzarik, datu guzti horiek, eta beste batzuk ere oraindik gehiago, azaltzen dutena da, arazo honen sakontasuna eta baita ere zailtasuna. Baina esate baterako, Txibitek edo Nafarroa baik edo hemen jarrera ezberdina edo beren nabardurekin ezberdintzen dena azaltzeak esan nahi du iristen ari dela eztabaida hau orain arte zailak zitzaizkion tokietara. Eta hori ezinbestekoa da. Zergatikan Europan ekoizpena eta produkzioa aurreratua dago. Langileriaren baldintzak egokiagoak direlako. Eta hori bera gertatzen da, industrializatuak izan nahi duten lurralde eta jendarteetan. Eta
horretaz arduratu beharra daukate baita ere, lurralde horietan aginte autonomiko edo maila batekoa behintzat kudeatzen duten alderdi eta indar politikoek eta hori denak agerikoa da, baina adierazten du arazo honen esan bezala garrantzia alde batetik eta zailtasuna bestetik eta ongietorriak jakina. Horiek izaten direlako baita ere lehendabiziko urratsak gero noizbait orain arte galga eta frenoa izan du diren komisiones obreras eta UGT eta horiek esan bezala beren jarrerak aldatu ditzaten ez litzateke lehendabiziko aldia eta lehendabiziko gaia izanen. Eta Begoña, zuk zer diozu? Bai, bide horretatik ere noani, eta nik uste, jarrerak eta prest egotea, gauzak ezberdin planteatzeko eta hori oso ona da, eske holan izan beharko zen. Etzan izan beharko sarritzekoa, bezik eta dinamika izan behar zen. Egia da normalean ez dugula ikusten, ez? Baina, bai, ongietorriak. Orain bai, goizeko 10 gehi gutxi direla murgilduko gara, bete-betean eguneko beste albiste batean, Ipar Euskal Herriko etxeetako bozak hainbat aldaketa ekarri dituzte, boz hauek, herri gehienetan hauzapezak ebatzia gelditu badira ere, oraindik 11 bat herritan lehia biziri gelditu da bigarren itzulirako. Maulen ez da, ez ustekorik izan, Luis Labado izango da herriko auzapeza ondorengo 6 urteetan, egonkortu da herriko etxeko kadiran. Guztiz bestelakoa gertatu zaio Beñat Arrabiti jeltzaleari, Arrosako alkatea 1985 urtetik aurre hartu dio Roger Brustek. Antzekoa gertatu zaio lekuinen Xabi Dualde abertzaleari. Deigarria izan da ere, atarratzen gertaturikoa, Maite Pitrau auzapezak iragarri zuen etzela berriro aurkeztuko, emakume hautetxiekiko gizonezko zerrendakidek zuten kontsiderazio falta salatuz. Azkenean, beste agintaldi baterako aurkeztea erabaki zuen, baina bigarren zerrenda bat aurkeztu zen ordurako. Halaber, Alduden edo Donapaleun atzera egiteko joerak baztertu dituzte herritarrek. Biriatun, auzapezgai berri batekin bada ere, herritarrek aldaketaren lemari eutsi diote, bokalen Matthew Bornek gidaturiko zerrenda herritarrek sorpresa eman du Francis González zentro eskuineko egungo auzapeza 3. postuan utzita. Aldaketarako eman dezake Biarritzek. Serge Blanco errutbi jokalaria izandakoa aurrera hartu dio Maider Arostegi orain arteko auzapezari 0,08 puntuko errentarekin. Euskal Herria Baiketa ekologistek babesturiko Ana Ezkurrak bigarren itzulian Blancori botoa emateko kontsigna eman du. Eta ez da ez ustekorik izan Donibane Garazin, Laurent Intxauspek Basenafarrako hiriburua zuzenguduko du ondorengo 6 urteetan. Hauteskunde hauetan emandako aurrera pauso ere nabarmendu du EH Baik hainbat udalerritan emaitza hobeak espero zituztela aitortu Arrainoteieria. Ezkerreko abertzalen garaipenek marraztu zuten orain 6 urteko hauteskunde gaua, igande honetan ere izan dute horretarako parada, Txomin Kastetx EH Bai. Valorazioa positiboa da, beraz, gure emaitzak konfirmatzen dute ezkerreko abertzaletasuna indartzen ari dela Ipar Euskal Herrian. Egiz berrenetan diren emaitzak erakusten dute gora ari girela, beraz, gure gaiek egitaren artean geroz eta garrantzia gehiago hartzen ari direla. Lortutako plaza berriak azpimarratu ditu EH Baiko ordezkariak, baina aitortu du hainbat udalerritan emaitza hobeak espero zituztela, Kanbon adibidez. Egia da batzutan gehiago espero zitekela, baina lekuan izetan esperotakoa, baino gehiago egin dela. Peio Etxelekuren lehen postuarekin kezkatuta hitz egin du Kastetxek, elkargoan izan dituen posizioengatik bereziki. Peio Etxeleku lehen iristea guretzat kezka iturria da ere bai. Badakigu Peio Etxelekuk agian Kanbo baino gehiago elkargoa duela gogoan. Peio Etxelekuk elkargoan hartzen duen posizioan inguruan. Izan bilakaria instituzionalaren inguruan duen posizioa edo laburantza kontseilioaren inguruan hartu duen posizioaren inguruan kezkatzen gaitu bera hor izatea. Urruñaren kasuan emaitza ez da horren ez usteko izan, bere sanetan eta bigarren itzulian jarri ditu esperantzak. Beraz Urruñan, bigarren itzulian ez da boto bat falta beharko, ezkertiak abertzale guziek beharko dute joan bozkatzerat. Filip Aramendi egungo alkateak ere dei eginei izan di herritarrei bigarren itzulian bere zerrenda babesteko. Azken urtetan abiatu duten lanari segida emateko beharra dagoelako. Urruñarrei reiten jotet, kasu, beharko duzue ondoko eunetan ongi pentsatu,
zer nahi duzuen urruñarentzat. Eusko Alderdi Jeltzaleak Peio Etxelekuren kanboko lehen postuan egindu azpimarra, Pantxo Abinboar Iparburu Batzarreko presidentea. Lehena da, eta biztan da, hau da, ere bere lanaren araberakoa eta poza. Bai. Buruzagi Jeltzaleak gogoratu du jeltzalek zerrenda gutxi batzutan izan dituztela ordezkariak eta emaitza ezberdinak izan dituztela. Arrosako alkatetza galtzearen pena ere aitortu du. Beñatarrabitek ez du bere posta atxiki. Horrean, eranezake gazi gozo. Heldu den igandeko bigarren itzuliaren ostean, hirugarren itzuli moduko bat ere izango da, elkargoa hautetsi berriekin osatu eta honen gidaritza ebatzi beharko dutelako hautatuek. Lapurdi, Baxenafarroa eta Zuberoako instituziora alkaten makilarekin nordoan eta norrez erabakigarria izan daiteke instituzioaren etorkizunarentzat. Entzundako adierazpen guzti hauek Euskal Hedabideak elkarlanean osaturiko saio berezian jasotakoak dira eta hasteko gure errepasoa Baionan ekingo dugu. Bertan, Janrene Etxegaraik lortu ditu boto gehien 142,11 eta bere atzetik izan dira errenta oso murritzarekin, Jean-Claude Iriart, abertzalea, eta ezkerraren sustengua edo hainbat ekologisten sustengua duen aukera 121,89rekin eta Etxeto berriz 3. postuan gelditu da, Alderdi Sozialistako militantea da bera, 21,37ko babesarekin, eta kalkuluak eginez gero, batuta azken bi aukera hauek, ikusten da, ezkerrak Janrene Etxegarairi aurrea hartu ahalko liokela boto gutxi batzuengatikan, eta hain zuzen, testu inguru horretan ere, azken orduko edo azken egunetako iritzietako bat ere agertu da. Matiu Berge, Baionako zinegotzia, berak kanpaina honetan ez du parte hartu, eta ez da ere ez du sustengurik adirazi, baina orain bigarren itzulia heltzear dela, deitu ditu Jean-Claude Iriart eta Henri Etxeto batu ditzaten beraien zerrendak eta ezkerrak ordezkaritza bakarra izan dezan Baionako herriko etxeko bozetan bigarren itzuli horretarako. Ez dakit, nolako balantzea egiten duzu Baionari dagokionez? Patxi, zurekin hasiko era. Esan beharra dago Baionan beti danik izan du dela beti danik, azkeneko, guk gogoan ditugun azkeneko 50 urte hauetan, ezta? Eskuineko alkatetza bat, eta alkatetza horren jarraipena, eraman duela modu oso ireki batean, eta modu oso onargarri batean, baita ere, azkenekoak, ez da, oraingo alkateak. Eta orain, posibilitate hau esate batako abertzalen ordezkaria bigarrena gelditzea, naiz eta boto gutxirekin, eta Alderdi Sozialistakoa 3. gelditzea, eta orain bien arteko bozka horiek elkartuta ematen duten ondorioak oso esan nahi sakona du. Horrek esan nahi du Baionako hiria iparraldeko ez bakarrik handiena, baizik eta baita ere norabide asko markatzen dituen hiria oso bilakaera sakon batean dagoela, eta ez Etxegarairen kontra hitz egiteagatik, baizik baita ere bestelako egileak eta bestelako kudeatzaileak aurrera ateratzeak oso esanai handia izango lukeelako, gogoan izan behar da, horko mankomunitatea ere, seguru aski Baionako alkatea ateratzen denak kudeatu beharko duela, eta iparraldeko mankomunitatea ari geranean, ari gera herrialde honen ez bakarrik ezinbesteko baizikan oso garrantzitsua eta norabide asko markatzen dituen lurraldeaz eta jendarteaz mintzatzen. Beraz, oso interesgarria da Baionan gertatzen ari dena, oso esanguratsua eta oso jakin mina asko sortzen duena, orain entzuten ari garen
mugimendu hauek, ia posible hotelitzekeen alderdi sozialistaren eta abertzalen arteko batasun hori. Baionako horrek markatuko du asko, etorkizunean zalantzarik gabe, abertzaleen iparraldeko jokabideak eta norabideak eta hori asko markatuta galdituko da. Ez da orain arte horrelakorik ezagutu, azkeneko, eman dezagun, enbata sortu zenetik, ez da, iparraldean politika abertzale abizenarekin egiteari bidea ireki zitzaionetik. Eta horrek egoera aldatu egiten du, sakonki aldatu naiz eta nola bilakaera bat den, evoluzio bat den, adia edo jarduna bat den, ez den askotan nabaritzen ez delako izaten urrats kualitatibo bat edo urrats beltzetik zurira, baizikan nabardura egiten ari dena. Nik nire nahia edo nire desioa azaltzekotan azalduko nuke eta horreraino bakarrik abertzaleek eta alderdi sozialistakoek elkar hartzeko edo elkarrekin bat egiteko posibilitat elektoralki, alegia, posibilitatea irekitzeko bidea izango ote duten hori da, hori litzateke, nire nahia eta ia noraino iritsi ahal ote den. Zeren posibilitateak ez dira bat bakarra izaten. Begoñak ongi dakita, ongi gogoan izanen du, Nafarroa bai sortu zenean, eta alderdi sozialistari Nafarroan bigarren postua lehendabiziko aldiz kendu genionean, orduan jarrerak eta posturak ere oso zailak ziren eta esan izan behar genuen, naiz eta bigarrenak gelditu garen, lidergoa hirugarrenari utziko diogu, nik ez dakit pensamentu hau egokia den eta bota beharko litzatekeen ere, baina desioa da izatea, posibilitatea eta hori dena Renegarek merezi duen nolako esango nuke miresmena baino gehiago errespetua aintzat hartuta. Eta Begoña, zuk nola ikusten duzu Baionako auzia? Baiona hauteskundetan gau ikusi da, ez? Eta zentsu horretan Patxik komentatu duen harira, ni ere, baina egunerokotasunean, Baiona askotan joaten naiz, Baionara, eta azkenengo urteetan, giroa, jarrerak, ez dakit euskara, horre, nik uste badala oso mugimendu interesante, aldatuz doa, Lapurdiko hiriburua, nik oso aldatua nabaritzen dut, eta, klaro, gero hori, hauteskundetan erreflejatzen da, ez? Ez da irla bat. Zentsu horretan, bai, mugimendu interesgarriak. Egia da, Rene Etxegarai zentroko alkate eta kasu honetan 40 uste dute uneko 40 lortu duela lehenengo bueltan, ez? Oso politika inteligente egin duela, ez? Bere plantamentutako, gai izan da, mankomunitatean aritzeko, gai izan da, euskararekiko, jarrera zabala, nik ikusi dut euskaltzainean zenbait hori, adibidez, Itxaro Borda berea presentau zuenian, inteligentzia politika ez duela, da zentzu horretan ez dakit 14 edo dagoela, uste pilo, gal konfundidutan hau, ortean ez egin kasu honderik. Orduan, inteligentzia eta nik ikusten dut hautagai hori kapaz dana berriro beste buelta bat emon eta hor jarraitzeko. Nik oso seguro ikusten du zentroko hautagai hau. Ikusiko dugu zer gertatzen den datorren igandean eta ze mugimenduk, ez? Gero beste aldetik kontuan hartzeko betiko abstentzioa, kontuan hartzeko orokorrean, iparralden ultraeskuinan datuk, 27 badira hauteskundeak,
Beraz, bueno, pues nik uste dut argazkia ondo aterako dugula datorren igandean. Eta horra aipatzen zenuten ere elkargoa bera eta honek ere zuzenean eragina izango duena horre elkargoko presidente hautatzeko garaian ere bai bada ea kanpon zer gertatuko den. Ze 3 hautagai ziren eta hoietako bat da Peio Etxeleku aurreko hauteskundetan DBZ auzapezarekin aurkeztu zen, esan du DBZek decepzioa zuela atzoko emaitzen ostean, bera 2. postuan gelditu da, Peio Etxelekuk aurre hartu dio, 3. postuan gelditu da EH Baiken babesten zuen aukera eta egia esan biziki interesgarria izango da eta askok ere gogora ekarri dute nola Asamblea Nazionaleko hauteskundetan nola azkenean Peio Etxelekuk berak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak babesa eskatu zutela EH Baiko hautagaiarentzat eta batzuk ere galdetu dute ea orain kanbon zer gertatu beharko litzateken ea horre EH Baik sustengatzen duen zerrenda horrek agian atzera egin beharko oteluken eta ea akaso Peio Etxelekuri babesa eman behar dioten, ostera gero ere indarra egiteko baitare Euskal Hiri Elkargoan. Ez dakit, zuek bestelako auzi esanguratsu hau nola ikusten duzu Begoña? Ez dakit. Ez dakit, hori kristalesko pola ez dut, eta batzutan saio honetan ausartu egin naiz, eta ez da txarto atera. Baina, ez dakit, nik uste babesak abertzalen arteak ezin bestekoa diela. Nik uste dut honekin nahiko esaten duela. Patxi? Nik ere Begoñak pentsatu duen moduan pentsatzen dut, uste dut jakin behar dela eta gehiago iparraldeko politika neurri handi batean frantsesaren abiadurak kontuan izan da eta gai izan beharko luketela ezker abertzalekoek abertzale zentrokoak edo babestu izan du dituzten bezala beste kasuetan alderantziz ere horrela jokatzen, hori da etorkizunak eta geroak eskatzen dutela. Baina zalantzarik gabe kasu horretaz aparte eta hor dauden jokalari edo personai politikoak gogoan eta aintzat hartuta ere erabaki garriena datozen egun hauetan lehenago aipatu duguna izango da, Baionakoa izango da. Beste guztien esanahia ez dut ukatzen, baina uste dut esangai berezia eta propioa hartu duela Baionako apustu honek. Eta gainera horrek gero eragina edukiko duela iparralde osoko gora beretan eta lehendabizi jakina zalantzarik gabe mankomunidadearen etorkizunean. Hori da, hori ere izango da ikustekoa. Beraz, esango dugu, eta gure entzulei oraitaraziko diegu, 48 ordu besterik ez direla gelditzen, 2. itzuli horretako zerrendak itxi daitezen. Asteartean arratsaldean prefeturan eman beharko dituzte izen eta abizen guztiak, eta orduan, baieztatu ahal izango dugu, ea hautagaitza berriak dauden, ea hainbat zerrendek atzera pausa emango duten, edota bere horretan jarraituko duten. Ordura arte, orain, esan beharrekoa dena da, dagoeneko hautetsi guztiak elkarri deika badaudela. Hori baieztatu daiteke, jakintasun handirik izan gabe. Eta dagoeneko goizeko 10 heltzear daudela, gur esatea besterik ez, Patxi Zabaleta eta Begoña Errazti, mila esker, goiz honetan guri laguntzagatik. Zuei, aste ona izan. Berdin. Eta nahi duzuen arte, eta aste ona pasa guztiok, Begoña. Zuk ere, agur. Bai, danok. Ondo segi. Agur. Informazioaren aria. Larunbat eta igande goizetan gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian.
kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela, hauxe da egun motela. Naiz irratian, euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Arratsaleko 8 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizioan zaude. Arratsaldeon naizuela. Arratsaldeon entzule, ongi etorri naiz irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira Naiz irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru. Eta egoi belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelenetik ostiralera arratsaleko 8 aurrera. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, 9 ibilgailuk istripua izan dute astelehen goiz honetan Txorierriko 230 errepidean Erandio parean eta 3 pertsona arin zauritu dira. Itxaso Leon, eguna on? Bai, goiz korapilatxoa izan da edo izaten ari da Bizkaiko errepideetan eta gainera aipatutakoaz gain 3 errei itxi behar izan dituzte eta ondorioz autoilara luzeak izaten ari dira bide horretan zein BI 627 eta A8 errepideetan Lakuako gobernuko trafiko zuzendaritzatik jakinarazti dutenez. Trafiko istripua goizeko 7:05 gutxi aldera gertatu da astelehen honetan Erandioko udal barrutian Erletxerako norantzkoan 9 ibilgailuk elkar jo dutenean. Ondorioz 3 pertsona zauritu dira esan bezala, eta era berean 3 errei moztu behar izan dituzte eta eskuinekoa bakarrik dago zabalik. Horren ondorioz autopilaketak gertatzen ari dira Bizkaia 30 errepidean eta eragina Bizkaia 637 abantzadara eta A8 heltzen ari da. Bestalde, goizeko 8 aldera beste istripu bat gertatu da BI 10 errepidean Bilboko San Mameseko tuneletako irteeran eta Kantabriarako norantzkoan. 2 ibilgailuk talka egin dute eta ondorioz ezkerreko eta erdiko erreiak itxi egin dituzte. Autoilarak 4 kilometrokoak ziren goizeko 9 jotzear zirela. Gainera duela ordu erdi inguru 9:30 aldera A8 errepidean ibilgailu batek matxura izan du Bilbo parean Iruñera bidean eta errei bat itxi behar izan dute. Ostera ireki dute, baina autopilaketek bertan jarraitu dute. Azkenik trafiko zuzendaritzak BI 637 errepidean kontu handiz ibiltzeko eskatu du Leioako tuneletarako sarreran Bilborako norantzkoan tunelaren esian izandako matxura baten ondorioz arazoak sortzen ari baita zirkulazioan eskuineko erreia itxita dagoelako. Eta bestalde lan gatazka desberdinak hainbat aipamen utzi digute gaurkoan, gogora ekarriko ditugu. Alde batetik, Amurrioko Tuborre Unidos enpresako langileek greba mugagabe hasiko dute astelehen honetatik aurrera lan erregulazio espedienteko kaleratzeak salatzeko. Pasaden ostiralean izan zen erearen kontsultarako azken eguna eta akordiorik gabe amaitu zen. Bilera honetan sindikatuen arteko talka izan zen. Amurrioko UGTko ordezkariek erearen kontra bozkatzeko konpromiso hartu baitzuten eta azkenean hala izan zen. Horregatik erea atzera bota zuten. Erearen kontsulta akordiorik gabe amaitu izanak ekarriko du 15 egunez sindikatuek epaitegira horren kontra jotzeko aukera izatea. Eta bestalde aipatuko dugu ere astelehen honetatik bertatik aurrera, Espainiako estatuko mediku eta fakultatiboek astebeteko greba egingo dutela. Bigarrena, Osasun Ministerioaren eta hainbat sindikaturen artean adostutako estatutu markoaren aurka agertzeko eta kolektiboaren berezitasunak aintzat hartuko dituen testu propioa eskatzeko. Grebak ostiralera arte iraungo du kasu honetan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian.
Eta informazio praktikoari dagokionez, errepidetan aipatu ditugu goiz honetan izan diren eta oraindik izaten ari garen gora berak Bizkaialdean batez ere. Jarraituko dugu hoien berri ematen, baina bestetik eguraldiak dakarrenaren errepasoa ere egingo dugu eta horretarako Iker Ibarluzea gurean. Asteari ekiteko eta kostako bazaio ere eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean oraindik hodei asko agertuko da zerua ia erabat estalirik agertuko da, Nafarroa hego ekialdean izan ezik, bertan ostarte batzuk izango baitira. Hodei hauek gainera euri pixka bat ere utziko dute Kantauriar isurialdean, eta bereziki Gipuzkoan, Nafarro ipar-partean eta iparralden, alare zaparradak txikiak izango dira eta tartekatuak. Ego isurialdean aldiz, ateri egongo da eta pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira bertan. Arratsaldean Kantauriar isurialdean ere atertzera egingo du eta arratsalde erditik aurrera azkar batean ostarteak nagusitzen joango dira eta egunaren azken orduetarako ostarte zabalak nagusituko dira, nahiz eta zerua ez den guztiz garbi geratuko. Aldiz ego isurialdean zerua ia erabat oskarbi geratuko da arratsaldean eta bertan giroa eguzkitsua izango da. Haizeak iparraldetik joko du egunaren lehen zatian, azken orduetan aldakorantzean geratuko da, kosta partean ego ukitutxo batekin ere bai. Temperatura minimoek antzeko baloretan jarraituko dute, 0 eta 9 gradu bitartean errendituz. Maximumek aldiz gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 12 eta 17 gradu bitartean, temperatura maksimuetan baxuenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Guzti hauekin geldituko era, eskerrik asko Itxaso. Bai, eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditu, beti bezala bigarren kafeako kideak, egun hon. Egunon, Pegi. Bueno, heldut zaigu astelena, aste berezia izango da, baina jakine dugu, nolako kontuetan ibiliko zareta gaurkoan? Urpean arituko gara. Ze urpeko errugbia, kirolo hori ezagutzeko aukera izango dugu, eta gogotsu gaude, ze begira, duela gutxi arte ez genuen ezagutzen, eta Iruñan bada talde bat, ospe hartzen ari dena, eta bereiekin hitz egingo dugu, jakiteko, ze demontre den urpeko errugbia. Baina urpetik arera, Saharako maratoiaren irabazlea ere gurekin izango dugulako, Aitor Garmendia, eta tira kiroletatik eta marketatik aratago kanpalekuetan maratoi bat korritzearen esperientziaren inguruan ariko gara berarekin, eta puri-purian tartea osatu behar dugu, gomendioak badakartzagu, baina Oskar sari begirare jarriko gara. Noski badakizue, gehienok lo zeundetela, ze ni esna egon naiz. Oskarrei begira gertatu dela Oskar sarien banaketa, eta komentatuko dizuegu zer gertatu den izan da lehen aldien gaua, eta horren inguruan ariko gara. Oso ondo, adi egongo gara guzti horietaz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik, joan aurretik gogorarazi beharra dugu, biharko eguna ezoikoa izango dela Naiz Irratian ere, jakin badakizue, bai Naiz Irratian Naizek ala garak bat egin duela, hemengo lantaldeak bat egin duela greba deialdiarekin, eta horren ondorioz, ondorio nabarmenetakoa izango da, bihar kioskoetan gara egunkaria ez dela izango, idatzian lan egiten duten lankide askok, greba bihar egin beharran gaur bertan egiten ari dira, eta guri dagokigunez, irratiari dagokionez, bihar gutxieneko zerbitzutan izango gara, baina horrek bere zergaitik propioa badu, autu egin dugu, grebarekin bat egiteko, eta gure jardun guztia grebara moldatuko dugu, goizetik hasiko gara, goizeko 6etan hasiko gara, grebaren egoeraren berri emanez, orduan ordukako boletinak, eta goizeko 8:00 marrak bitarte, grebaren nondik norakoei buruz hitz egingo dugu, eta guardian ere manifestazioetan izango gara. Horiexek biharko egunaren nondik norakoak, gaurkoari dagokionez, ona heldu zaigu. Akabera, bihar ere bueltan izango era, ondo segi, aio! Naiz Irratia. Naiz Irratian, bigarren kafea.